bai. Vale. Ongi etorri uste Namalauko ohiko oso bilkura honetara, eta lehenengo puntuarekin hasi baino lehenago, kasu honetan, lagatuko diote tokiko garapenerako zinegotziari hitza, kasu honetan berak irakurriko ditu mendik eta hurrengo bilkura bitarteko efemerideak. Víctor, batzatu momentu honetan ez dakigu zelan egin, eta nire azaltik hau honea horretu, lehenengo puntu norretik, galdera bat daukagu, ikasunetan entzitariari egundeako puntu honen, maizta puntu horren puntu honen, tenemos una pregunta que hacer a este respecto y si lo tenemos antes o al terminar. Bueno, espera, ahora. Bueno. Vale, siguiendo preguntas con las efemérides, estamos intentando atender ciertas dudas respecto a nos estamos un poco cuestionando si lo que estamos haciendo respeta realmente el o no, si es lo ideal o lo que deberíamos estar haciendo o no, dado que bueno, pues, se recoge también en las actas y por tanto queremos conocer pues, sobre todo de los asesoramientos respecto a cómo sería la mejor forma de que este ámbito, este punto, o una de dos, un punto del propio pleno y por tanto que haya que tratar y demás y por tanto debatirlo, aprobarlo, votarlo, etcétera, o simplemente que se quede en el punto de dar cuenta a las comisiones informativas. No sabemos cuál es la forma y figura que sería mejor para que estén más adecuados. Vale, pues no sé, ya te lo diré. Yo nunca me he cuestionado si hay que adoptar un acuerdo. Lo he tomado siempre como una especie de introducción, partiendo de la base de que todos estabais de acuerdo. Pero bueno, lo miro y lo sé. Vale, hau esan da, mila esker azalpenengatik, bestelako gerora eta hurrengo plenora begira idazkariak onesten badu, beste munduak egin behar dugula, hola egingo dugu, bitartean gaurko efemeridekin jarraituko dugu, eta gero hurrengo puntuekin jarraituko genuke. Arrazio, udal batzar, gure efemerideen mapa osatuz doaz. Memoriaren aztarnak gure azalean deskribatzen ditugun bezala. Intzatutako zimurrak, beti berri diren zauri ez osatuak, ala orbain bilakatutako zauri txikiak. Markak nolanaikoak izanik ere, gaur eta hemen, aipatuko ditugu gure herriaren eta gure guztion memoria egunez baraketan. Uztailak 14. Bitarrak ez diren pertsonen nazioarteko eguna urtero ospatzen da, eta mundu osoan bitarrek ez diren pertsonek dituzten arazoen inguruan kontzientzia sortzea eta antolatzea du helburu. Eguna lehen aldiz 2012an ospatu zen. Ez bitarra genero identitate bat da emakume edo gizon batekin erabat lerrokatzen ez direnentzat. Ez bitarra izatea ez da identitate berria. Izan ere, nortasun ez bitarrak mundu osoko kultura ugarik aitortu ditu denbora luzez. Balkoiak aldiro jaloskatzen duen bezala, anitzak gara eta harro gaude. Uztailak 21. Foruen abolizioaren 150. urteurrena eta alkateen mugimenduaren 50. urteurrena direla eta mozio forma ere hartuko duen hausnarketa arduratsua gureganatzeko asmoa daukagu. Gainontzeko mugimenduekin 1876ko Ley de Abolición de los Fueros izenekoaren ondorioen 1799-1790 urteen artean, Frantziako iraultzaren eskutik, Ipar Euskal Herriko 3 lurraldeen eskubide historikoen admisioaren zein Nafarroa garaiak geroago Foru Araubidearen eraldaketa eta burujabetza instituzionalaren murrizketa sakonaren hitoek Euskal Herriko lurraldeek mende eta garrantzako instituzio, eskubide historiko eta burujabetza politikoaren galera eta murrizketa ekarri zuten. 1976ko uztailaren 21ean, Bergaran, alkate mugimendu izena hartu zuenak herriaren nortasun nazionala, eskubide historikoak, udal tradizio demokratikoa eta autogobernuak nahia aldarrikatu zuen. Oraindik ere, 1996ko adierazpen hartan jasotako espirituak gaurkotasun osoa du eta oroimen historikoaren balioa eta bengo erronken gauzapen praktikoa txertatzen duen eskenatokia sortzeko gure babesa eta konpromisua hemen ere eskatu nahi da. Uztailak 22. Duela 99 urte, gerra zibilean murgildurik armada frankistak Europako potentzia fascistek babestuta indarrez hartu zituen gure herria.
1927ko uztailaren 22an, Plentziako bi bizilagun, Rafael Zuluaga Melike eta Ramon Bilbao Naindi hil ziren errepresioan. Errepublikaren legezkotasunarekin zuten konpromisoagatik fusilatuta. Altzamenduaren ondorioak jasan zituzten biktima guztien oroimenez, urteetako auzia, egia, isil biluzia. Jardungo dugu behin betirako egin dadin justizia. Uztailak 26, hitz apurrak, elkartasuna eta samurtasuna konjugatzeko. Para nosotras, siempre es 26. Abuztuak 9, herri indigenen nazioarteko eguna. Nazio Batuen Batzar Nagusia Katolikoa, mundu osoko herri indigenen eskubideak, kulturak eta lurraldeak babestearen eta sustatzearen garrantzia nabarmentzen du egun honek. Herri indigenak belaunaldi iraun duen hizkuntza, kultura eta ezagutza aniztasun zabalaren oinordekoak dira. 90 herrialdeetan, 976 milioi pertsona baino gehiago izanik, munduko biztanleriaren 6,2 dira. Lurrarekin duten harremana eta gizartea, ekonomia eta kultura antolatzeko moduak ez datoz bat bizi diren gizarteetan nagusi diren arauekin. Eta altzor paregabe hau gurera ekarri nahi dugu oraingoan. Abuztuak 20. Desagerpen fortzatuen nazioarteko egunari dagokionez, zita hau gurera ekarri dugu hausnarketa partekatua 4 haizetara botatzeko. Nazioarteko egun hau gurean bete-betean jo egiten gaitu. Oraingoz ere, uneteroen posa asko detektatu gabe daudelako, eta oraingoz ere Euskal Gatazkarekin lotuta desagerpena argitu gabe jarraitelako. Gure diskurtso propioarekin, gure testigantza propioarekin mundu mailan eragiteko unea ere bada, munduak eta gure lurraldeetan hitzik gabeko pairatu ditugun kapitulu hauek ezagutu ditzagun eta honekiko egiaren argia zabaldagin. Iraiak geroztik. Emakume indigenaren nazioarteko eguna dela eta emakumea izateko 1000 modu daudela aldarrikatzeko balio lezake abagunea da. Eta indigenen irudia balioan jartzeko zita da. Mundu osoko emakume indigenen indarra, borroka eta erresilientzia gogораtzea eta antzinako kultura, tradizioak eta jakintzak babesteko egiten dituzten ekarpenak aitortzea du helburu. Oroitzapena 1993an ezarri zen eta data zehatz hau Bartolina Sisa, Espainiar kolonismoaren aurka borrokatu eta 1792ko irailaren 5ean Lapaten exekutatu zuen Aimara gerrariaren oroimenez operatu zen. Haien ausardia eta ondarea erresistentziaren sinbolo dira gaur egungo emakume indigenen belaunaldientzat, bai eta Espainiar kolonismoaren kontra aritzen garen ororentzat. Irailak 23, bisexualitatearen nazioarteko eguna, pertsona guztien aldarrikapenerako deia da bisexualitatea. Historia bisexuala, komunitatea eta kultura bisexuala eta pertsona bisexualak bere bizitzan aitortzeko eta ospatzeko. Irailak 27, frankismoaren azken ejekuzioen data da. 1975ko egun honetan azken 5 erailketa pairatu ziren. Jose Humberto Baena, Jose Luis Sánchez Bravo, Ramón García Sanz, Juan Paredes Manot eta Angel Otaegi Etxebarria fusilatu zituztelarik. Garai horretan, Augustia salatzeko mundu osoan protesta ekitaldiak antolatu ziren eta Euskal Herriak su hartu zuten. Borroka eta konpromiso politikoaren sinonimo bezala aurkeztu izaten da. FMI-a memoria historikoa eta justizia eta politikagintza aberazten duen data izaten da. Eta eskartasunaren haize ere bagaela akordioan jartzen dugu. Honekin hasiko gara lehenengo puntuarekin, udalbilkuraren lehenengo puntuarekin, eta lehenengo puntua litzateke maiatzaren 28ko osoko bilkuraren akta onartzea hala dagokio. Aldeko botoak aho batez onartzen da. Bigarren puntua izango litzateke, kasu honetan, 6. kreditu aldaketa onartzea, eta 6. kreditu aldaketa hau azaltzeko lagatuko diot hitza ogasun batzordeko, ogasun zinegotziari. Arratsaldeon. Bale, kreditu aldaketa hau 1,4 milioi eurokoa da eta kopuru honetatik 1,5 milioi euro bideratuta daude Bizkaiko Foru Aldundiarekin batera Txipioko bidegurutzeko obra finalizateko. Beste 300.000 euroak
dira, Zaratzagako sarbideko obraren azken ziurtagiria eta zuzendaritza fakultatiboaren fakturak ordaintzeko, behargintzaren urteko ekarpena, museoarekin gero onartuko den, edo aztertuko den hitzarmenari buruz, komuna ortogarbigarriak ordaintzeko eta garbikerreko kanona finantzatzeko ere. Baita gaur aztertuko ditugun beste bi puntu lotutako ordainsariak ordaintzeko, direla giza baliabideen arloa indartzeko aldi baterako programa garatzeko, eta herritarren arterako zerbitzuko langileen behin-behineko osagarri ekonomikoa ordaintzeko. Eta guztien egitetik bizkarri dago. Ze observa dago, guzteko horretik, bai. Oso dago, kasu honetan, badakit tresna baliagarria dela eta askotan definitu dugu, horrelako modifikazioak egitea eskoak direzela urtean zehar, edozein gobernuetan de polizikekotan, baina dakizuenez, bestatetik bai, kritikatu izan dugu, zelan kritikatu izan zen momentu batzuetan, horrelako tresna, beste diskurtso batzuk baian eratzeko. Eta, guratik gazteetko gara, forma kritifikatzeko. Hau da, orain normaldazioan estartzen den tresna bat, beste momentu batzuetan eta agertzen da, eta gaur baian eratzen dugun gauza asmatu bat. Positutakoa izan zen, beste momentu batzuetan beraz, uste dugu inbertzioa behar eskoak direzela, batzuk igual benefita daitezke denbora bizkat hartuta, beste batzuk ez, eta oso aplikatzen pogaz. Bozkatzera pasako guinateke, aldeko botoak, abstentzioak, aldeko 8 botoekin eta 3 abstentzioekin onartzen da. Horrengo puntua, kasu honetan ez da bozkatzen, da alkatetza dekretuz egindako kreditu aldaketa bat, eta hori zen horre arrantzako errotizelaia azaldu genuen bat horretan, baina arrantzako errotizelaiko kasu honetan urre bidoia aldatzen den izelarik, bestelako ezbeharrak agertu ziren, eta horri aurre egiteko alkatetza dekretua da modurik zuzena eta azkarrena olako puntu bat egiteko, eta egin behar izan gendun, horregatik ez dago 6. kreditu aldaketan, 6. kreditu aldaketa onartzen da, argitaratzen da boletinean, eta dago hilabete bateko epea, eta honekoa zegoen azkartasunerako, horretarako alkatetza dekretu bidez egin daitezken kreditu aldaketak. 7.000 eurotako kreditu aldaketa bat, ez dakit zeu zer dagoen esateko. Hau esan da, 4. puntura pasako ginateke, eta 4. puntua kasu honetan izango zen 2025ko ekitaldiko kontu orokorraren behin betiko onarpena, nola badagokio. Eta alkate ordeari lagatuko diotitza berriz ere. Batzarretan esan dugu nuen bezala, holan, eta hori, ez da egon alegaziorik, orduan, oraindik edo onartzen duguna, ez da egon alegazioa. Eso es, para hacerlo definitivo. Para hacerlo definitivo, que no hay alegaciones dictaminando. ¿Sí? La comisión informativa lo dictaminó, los pusisteis al público para alegaciones. Y como no ha habido, ahora es la aprobación de las Vale. Observago. Bozkatzera pasako ginateke, aldeko botoak. 5. puntuarekin jarraituko dugu, eta kasu honetan da, harrera zerbitzuko langileen kasu honetan, langileei behin-behinean osagarri batez deitzea, bilkurako zolan ebasten badu, eta alkateordeari lantuko diot hitza berak azaldezan. Dakizuen bezala errepetaren azterketa eta balorazioarekin gaude, eta txosten horren ondoretako bat da, gaur egun administrari laguntzaile diren 2 lanpostuak izango direla administraria, direla herritarren arretarako zerbitzukoak, eta horregatik, lanpostuen balorazioa amaitu arte, egoera hori zuzentzeko eta pizka bat bidea emateko, behin-behineko ordainsari osagarri bat ematea proposatzen da. Neurri hau behin-behinekoa da, eta lanpostuen balorazioan eta RPT berrian onartu ondoren, lanpostuen behin-betiko balorazioa egingo da guan. Ordainsaria handiagoa bada, aldea atzeraginez ordainduko da. Eta txikiagoa bada, jasotako zenbatekoak ez dituzte itzuli behar. Alderik. Bozkatzera pasako ginateke, aldeko botoak, hau batez onartzen da. Eta
zigarren puntuan, kasu honetan ere, udal antolaketarekin zerikusia du, eta izango litzateke, giza balabideen administrazio orokorraren arlo indartzeko aldi baterako programa onartzea. Batzorretan esan du genuen moduan, naiz eta estabilizazio prozesu bat eraman dela gitzi, oraindik Plentziko udalean badaude hainbat lanpostu bete behar ditugunak, gabezi bat da gaur egun, ze horrek gure egunerokotasunean eragin zuzena dauka, eta hori aurrera emateko, hainbat udaletxe ezberdinekin kontrasta egin ostean, eta hartu Zallako udaletxe eredu moduan, egin zuten kontratu programa bat egin zuten, olako prozesu bat aurrera emateko, hartu zuten kontratu programa bat, eta horrek emon die askatasuna nolabait, porque lankarga bat egongo da gainontzeko arloetan, idazkaritzan zein gainontzeko arloetan, baina tag baten kontratazioa ezinbestekoa da. Horretarako, hartu dugun eredua da, kontratu programa bat, 3 edo 4 urtetarako. 3 gehi. Eta honetaz gain, badaude beste kontu batzuk ere, desataskatu bat direnak udaletzen, eta horretan ere lagunduko du. Hori izan nintzateke, salpena ez dakit gehiago dut behar zuen, euskatzera pasako ginateke, aldeko botoak, hau batez, onartzen. Kasu honetan, 8. puntua, ez da bozkatu behar, eta izan, bai, bozkatu behar da, barkatu. Zertu. Bale. Baina ez da bozkatu behar da, bai. Bai, 7. puntua. 7. puntua, kasu honetan, iraia hilabete arraroa da samar, berezia eta arraroa da guretzat. Azkenean guretzako da ikasturte baten amaiera, eta nolabait urte berria hasten da, ezta? Eta jaiak bukatzen direnean. Orduan horrek ere, udaletzan hasten du hainbat zentzutan. Azkenean jaiaetan murgiluta gaude, kurtso berria hasten da jaietan murgiluta gaudela, eta ere plenoak eta dana prestatzeko, behar da tarte txeki bat. Abuztua dago tarteko, eta iraia. Orduan kontutan izan da, aurten nola ebertzen den iraia, eta kontutan izan da, zen nolako tempusak manejatu behar ditugun, egiten da planteamendu bat, plenoa iraiaren 30 pasatzea, hau da. Azkenengo astazkenera, ez azkenengo ostegunera, zebestelaia aurreratu beharko genuke aste bat, eta aurreratu beharko genuke ere beste bat batzordeak, eta baita dokumentazioa eta plenoa prestatzeko behar den guztiak. Orduan hori da egiten dugun proposamena. Bestelako iritzirik balego proposamenik? Las comisiones el 24, pleno el 30. Hori. Bozkatzera pasako gineteke, aldeko botoak. Hau batez. No. Abstentzioak. Aldeko 8 botoekin eta 3 abstentzioekin onartzen da. Azaldu nahi zu edo? Eta 8. puntu, orain bai, kasu honetan da, alkatetza dekretu bat berrestea, eta kasu honetan udal zaingoaren buruak oporrak hartuko ditu, eta oporroiek bitartean, eta berezkudia denez, nola ez, izendatzea, kasu honetan, beste buruzabi bat. Hortarako ze irizpida jarraitu dugun irizpida, bakizuen moduan, udaltzain buruak, kasu honetan orain, gure udaltzain buruak dago, beste komisaldegi batean, eta bitartean egintzen barne prozesu bat hori betetzeko. Orduan, jarraitu dugun irizpidea, gure udaltzain buruaren postua betetzeko jarraitutako ordena jarraitu dugu, hau da. Norkatera zuen lehenengo postua, bigarrena, eta kasu honetan, bigarren postuan gelitu zuen horrek, okupatuko du bitartean postua. Orduan hori da, irizpidea, eta izan zen dekretua berrestea. Azkenean da, redundantea, azkenean ja dagoeneko onartua dago, baina zarraitu behar du. Zeo zer dago esateko? Aldeko botoak. Hau batez, onartzen da.
9. puntuan kasu honetan ekartzen dugu hitzarmen bat eta lagatuko diot hitza trantsizio ekologikorako zinegotziari. Kasu honetan, Garbikerrekin sinatuko genukeen hitzarmen honetan, batzordetan eman ziren azalpenak, baina laburki, egin gaitu garbi honetan tamaineko hondakinak botatzera, ez? Adibidez, brigadak sortutakoak, kaletan topatutako tamaina handiko hondakinak edo udaletxean edo udal eraikinetan sortutako informatikakiko zaharrak, hondakin horiek garbi honetan usteko hitzarmena. Besterik ez du gehiago, gero bi pertsona izanatu behar dira, eta esan genuen Aitor eta Biok izan hartzeko, eta balearik zuen edo. No, lo de la periodicidad pone que es semanal. Decían en las instrucciones que confirmamos. Sí. Que es semanal. Vale, está bien. Vale. Vale, bozkatzera pasako ginateke, aldeko botoak, hau batez onartzen da. 10. puntua kasu honetan eskatuko dugu mahai gainean ustea, batzorketan eman genuen honen berri, eta espero dugu iraileko plenoa edo lehenago gure eskuetan egotea, ez dakit, zer esateko, jarraituko dugu. Vale. No tenemos que votar la Vale, bozkatuko genuke kasu honetan mahai gainean ustea. Aldeko botoak, lo único bai aurreratzea Eusko Trenbide Sareak dagoeneko badagoela, ja planekin, eskatu dizkigu planak de W bikoitza formatuan, eta horretan daude ikusi nahiko askarroa zela, eta espero laster berriak izan dozein pronto, esan duzu, vale? Eta 11. puntuan, kasu honetan izango zen, Burroiko Museo Plazentzia Fundazioarekin lankidetza hitzarmen berria onartzea, eta berriz ere, kasu honetan, trantsizio ekologiko eta ondare zinegotziari lagatuko dut. Hemen ere beste hitzarmen honetan, laburra izango naiz, batzorretan azaldu zelako, baina pixkat abia puntu bezala, udalak dituen gabeziak aztertuta, ondare historikoa eta kulturala kudeatu ez da sustatzeko, museoarekin aztertu da, hitzarmen oso neatzea, ez? Ikusita aurrekariak ditugula. Eraikinaren kudeaketan eta baita bere gunean artxibo historikoaren digitalizaziorako, hitzarmen honen xedea bada museoak lehentzako ondare historikoaren kudeaketa integralagoa eta koordinatuagoa egitea. Haien eginkizuna izango litzateke udal ondarearen inguruko eragile espezializatu gisa kokatzea, eta adibidez memoria ondarearen divulgazioa, jarduera kulturak eta ondare eragileen arteko koordinazioa lantzea. Eta lan ildo nagusi bezala, izango lirateke ondare materiala eta materiala zaintzea, ikertzea, zabaltzea eta herritarrei zen bizitarriei hurbiltzea. Eta hitzarmen honetan ere espazio berriak eta kontratazio berriak ere sartzen dira, ez? Eta pixkat hori da laburren esaketemen zalantzari, baderarik duzuen. Bozkatzera pasako ginateke, aldeko botoak, hau batez onartzen da, eta baita ere, hemendik eskertzea langilei egin duten lana hitzarmen osatzen, eta museo plazentiari ere, museo hori ere eskertzea izan duten eskuzabaltasuna, eta asumitu duten erronka kasunetan, oso erronka potenta dautago horretik, ondarearen ikur bat da gaur egun museoa, eta nire dugu ondare izatea ere errenuntako ikurra. Horrela, eskertzea museo hori egindako lan guztiari, osa museoako langile guztiei zen bolondrez guztiei eskertzea egindako lan. 12. puntua, kasu honetan, foru abolizioaren 50. urteurrena eta alkaten mugimenduaren 50. urteurrenaren inguruko mozioaren onarpena izango litzateke, lehen efemerietan agertu da, eta kasu honetan lagatuko dio alkateordeari hitza eta berak irakurriko du mozioa.
2026 urteak garrantzi historiko eta politiko berezia du Euskal Herriarentzat. Izan ere, beste zenbait mugarrien artean, hala nola, Eusko Jaurlaritza eratu zela, 50 urte betetzen dira, aurten bi efemeride nagusi ditugu. Batetik, 1876ko uztailaren 21ko Foruen abolizioaren 150. urteurrena. Eta bestetik, 1996 urtean Bergaran bildu zen alkateen mugimenduaren 50. urteurrena. 1876ko uztailaren 21ko legeak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako Foru Erregimenaren abolizioa ekarri zuen. Bigarren Karlistadaren amaieraren testuinguruan. Nafarroa garaiaren kasuan, foru araubidearen eraldaketa eta burujabetza instituzionalaren murrizketa sakona lehenago gertatu zen. 1891ko lege hitzartuaren bidez, lehen Karlistadaren ondoren. Lehenago, 1789 eta 1990 urteen artean, Frantziako iraultzaren eskutik, Lapurdi, Nafarroa Behera eta Zuberoako Euskal Lurraldeen eskubide historikoen abolizioa gertatu zen. Hiru prozesu horiek, bakoitza bere mundu historikoan eta bere berezitasunekin, Euskal Herriko lurraldeek mendeetan garatutako instituzio, eskubide historiko eta burujabetza politikoaren galera eta murrizketa ekarri zuten. Erabaki haiek herri borondatearen gainetik ezarri ziren, eta ondorio sakonak izan zituzten Euskal Herriaren egituraketa instituzionalean, lurralde artikulazioan eta autogobernu. 1896ko abolizio hartatik, mende bat geroago, 1996ko uztailaren 21ean, frankismoaren amaieraren testuinguruan eta trantsizio politikoaren atarian, Euskal Herriko hainbat udal ordezkari Bergaran bildu ziren. Alkateen mugimenduak foruen abolizioaren mentzurrena baliatu zuen Euskal Herriaren nortasun nazionala, eskubide historikoak, udal tradizio demokratikoa eta autogobernurako nahia aldarrikatzen. 1996ko adierazpen hartan jasotako espirituak doakotasun osoa du oraindik ere. Izan ere, udalerriek Euskal Herriaren historian izan duten eginkizun politiko eta instituzionala funtsezkoa izan da. Eta gaur egun ere, udalerriek herritarren borondate demokratikoaren adierazpide hurbilena izaten jarraitzen dute. Bergaran izan ziren alkateek eta zinegotziek aitortu zuten ez zitzaiola samurra gertatu herriaren nahia eta erabakia ulertu eta argitara ematean beren gain hartu zuten erantzukizuna betetzea. Hala ere, haiek uste zuten heldu zela garaia argi eta garbi adierazteko herriaren eskubide politikoak iraungietzinak eta ukaezinak ziren. Auziaren beretako funtsa ez baitzegoen foraltasun zaharrean, eskubide historiko horiek eguneratean baizik. Foruek adierazten zituzten subiranotasun eremuak Euskal Nazio ikuspegitik gaur egunera eta etorkizunera proiektatzen alegia. Orduan bezala, bizi dugun egoera honetan ere, desafio berriei ekin beharra aurkitzen gara. Eta argi aldarrikatu nahi dugu, etorkizuneko gizarte erronkei erantzun baikor bat eman ahal izateko Euskal Herritarren ahotsak bere lekua izan behar duela, hitzaren eta erabakiaren jabe behar dugula izan. Oso garrantzitsua da, unenetan hartu behar ditugun erabakietan asmatzeko. Erantzukidetasun politiko eta sozialaren garaia da, gure herria eta bere jendea aurreratzeko ateratzeko ordua. Garapen ekonomikoa, gizarte justizia eta subiranotasun politikoa oinarritzat hartuta. Erronka hori guztiei ezin zaie behar bezala erantzun eskumen mugatuekin. Gaurko auziek, gaurko tresnak eskatzen dituzte, eta Euskal Herriak autogobernu eta burujabetza handiagoa behar ditu bere etorkizuna bere herritarren borondate demokratikoaren arabera antolatzeko. Horregatik, oroimen historikoaren aitortzak gaur egungo autogobernuaren inguruko eztabaida politiko eta instituzionala eginkatu behar du. Horregatik guztiagatik, Prentsak Udalbatzak honako hau erabaki du. Lehena, Prentsak Udalak bat egiten du alkateen mugimenduaren 50. urteurrenaren eta Foruen abolizioaren 150. urteurrenaren oroitzapenarekin. Eta bi efemeride horien garrantzi historiko, politiko eta instituzionala aitortzen ditu. Bigarren, udalanek aitortzen du Lapurdi, Nafarroa Behera eta Zuberoako Euskal Lurraldeen eskubide historikoen abolizioa Frantziako iraultzarekin gertatu zen. 1789 eta 1790 urteen artean. Horrez gain, adiertzen du 1891an Nafarroa garaian eta 1896an Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan ezarritako Foru Erregimenaren murrizketa eta abolizio prozesuek Euskal Lurraldeen jatorrizko eskubide historikoen eta burujabetza instituzionalaren galera ekarri zutela. Era berean aldarrikatzen du eskubide horiek ez direla iraungi, ezta herri borondate demokratikoaren ordez kanpoko erabakiz deuseztatu ere. Hirugarrena, udal honek berresten du Euskal Herria Europako herri guztien artean berezko nortasuna eta nazio izaera duen herria dela, historia, gizarte eta kulturako ondare berezi baten gordain. Bi estatutan kokatua eta gaur egun 3 eremu juridiko politiko ezberdinetan antolatuta dauden 7 lurraldeetan duela bere leku geografikoa.
eta Euskal Nazioa osatzen duten herritarrek dutela bere etorkizun politikoa modu libre eta demokratikoan erabakitzeko eskubidea. Laugarrena, udal honek aldarrikatzen du beharrezkoa dela foru integrazioaren eta burujabetza osoaren bidean urrats berriak egitea. Eta horretarako Euskal Herriko lurralde eskubide historikoak eta autogobernua eguneratzea gaur egungo behar demokratiko, sozial eta instituzionaletara egokituz. Bosgarren, udal honek aitortzen du Euskal Herriaren historian izan duten eginkizun erabakigarria, bereziki foru tradizioan, udal demokrazian eta herri ordezkaritzan. Eta konpromisoa hartzen du etorkizunean ere Euskal Herriaren eraikuntza demokratikoan erakunde demokratikoen rola indartzeko eta hauen artean bereziki udal erakundeena. Seigarrena, udal honek bat egiten du 2026ko uztailaren 19an Bergaran antolatuko den ekitaldi politiko-instituzionalaren helburuekin, alkateen mugimendua gogoratzeko 1976ko udal ordezkarien ekarpena etortzeko eta Euskal Herriaren eskubide historikoen aldeko konpromisoa berritzeko. Vale. Zer gauzateko? Bueno, pizkat bozkan azaltzean. Mosaren onde bai bizkotuko dugu, garbi dago. Foruen poliziaren eta alkateen mugimenduaren garrantzi historiko ikusten dugu eta politika partekatzen dugulako. Euskal Herriaren instituzionalak balitzetan ere lekua izan behar duela uste dugu eta eskatik bai eskabutu emango dugu. Aldi berean bai eskatu nahi dugu. Horrelako testuek ahalik eta foru instituzional zabaren handia esatena, urrengoetan. Eskubide historikoen autogobernuan eta gure herriaren erabatzeko gaitasunaren defentsa ikuspegi zabala dela parteko eta gizarte rural baten gehiengoa ordezkatzeko gai den batetik egin behar da. Hau diogu, proposamena bat tipat, behatzen egindako proposamen bat izendako, eta gainera ez du hau balitza horretik, gure alderdiarekin posta elektronikoz edo bilera baten bidez landu ziteken, bi formakuntzek batera postako testu komun gisa, Israelen beretzean, Bergararen model italiaren gertatzen den bezala, hor bi alderdiek, ontoki batera llegatu gara, eta horrela biok bultzatuko dugun ekitaldi bat izango da, baina testu hau, gortua izatez mozio hau ez da biok bultzatzen duguna, naizka bai esko botamango dio. Uste dugu berriro ere, aukera bat eratzen ari garela, gure alderdien arteko balizko anarkietzak tokiko mailan indatzeko, ala ere, esan zara, asko Esan bezala, eta batetek batzordak izan genituen eta batzordetara eman genuen mozioa eta batzordetan ere landu ziteken bestetik esan bezala eta batzordetan esan zen moduan eta kontrakorik ez balego, adibidez, mozio hau ere jaso dugu Trapagarango udaletxetik, Trapagarango udaletxean nekez gobernatzen du EH Bildu gaur egun, eta beste alderdi batek. Baina musio hau dago onartua edo printzipioz kontrakorik guri heldu zaiguna da musio hau adostua dagoen instantzietan alderdi politikoen artean. Hogeita igandeko ekitaldia adostua dagoen moduan. Eta guk batzordeetan holan adierazi genuen. Hau da, lehenengo albistea, daukaguna honen gainean, kontrastea inbarko genuke, baina da lehenengo albistea guk pixkat, ez dakit, harrituta gainotzen gara, baina posten gara ere alde bozkatzeaz, hori da gure azalpena. Eta hau ere adierazi genuen batzordetan ere adierazi altzan, hau ez zela horrela, hau da, bi alderdin artean eta ez plentzian bezik eta beste instantzia batzuetan ez adostua ez zela izan ziteken eta guk esan genuen hau musio bat konpartitua da, guk aurkeztu dugu, baina guk aurkezteaz gain zan unak hartzeko eta prozeduran batzordetatik pasatzeko eta bar. Hau ezan da, bozkatzera pasako bineteke, aldeko botoak, hau batez onartzen da, eta 13. puntua izango litzateke azken osorko bilkuratik maiatzaren 19 bitartean emandako dekretuen berri emotea. Ez da bozkatzen, zeozekoa gozateko, ez, baude bi mozio horiekin hasi aurretik, jarraituko dugu osoko bilkurakin, kazunetan galde eskarietara pasako horretik bi mozio daude,
jarraituko du ordenean, mozio bat aurreko astean bilkura, batzorra baino lehenago aurkeztu zen, eta beste bat gaur goizean jaso dugu. Orduan lehenengo isuskitza udal taldeak aurkeztutako mozioa dugu, eztabaidatzeko, lehenengo urgentzia bozkatu behar da, hau da, mozioaren urgentzia, ez dakite urgentziaren inguruko azalpenak eman nahi duzue, edo urgentzia bozkatzen dugu eta gero jarraitzen dugu. Bai, bai. Osea, sobre la carretera, sobre su responsabilidad, existe una ejecución de sentencia y una arreglo de la Nekane, acerca un poco al míster que no lo pilla la grabación, por eso más que nada. Vale, sobre su responsabilidad existe una reparación que viene de atrás, viene de una sentencia aproximadamente en el año 2019, en la que ya el juez establecía que ese día le correspondía arreglar al ayuntamiento al margen de la titularidad, de que en caso de que fuesen particulares, que los gastos de esa urbanización se los tramitara a ellos, ¿no? Los hace el gasto. Con esto lo que quiero decir es que realmente este arreglo podía estar en una situación mucho más avanzada que la que está ahora, pero bueno, decidió el ayuntamiento que esperar hacer el expediente de investigación de titularidad. El expediente de investigación de titularidad salió que el día un año de acceso por prescripción accesitiva por tiempo de memoria, que es un día público, y entonces se propuso un proyecto el cual ya el día 1 de junio del 2026 entró en este ayuntamiento. De ese yo traslado a nosotros y el traslado al último partido político, al Reuniones, y el traslado a la oficina técnica, y queremos hacer constar que ha pasado ya un mes y medio, y dado que es un proyecto que por su envergadura va a requerir de trámites largos, porque tienen que entrar varias instituciones para dar el visto bueno que se está ejecutando, a fecha de hoy todavía no se ha llevado para su aprobación provisional y, bueno, pues entendemos que se está dilatando de una forma que no es innecesaria y que debería de durar muchísimo más, debería de ser mucho más ágil y debería de estar en una situación ya de aprobación inicial. Entonces es por eso por lo que entendemos que tiene razones de urgencia suficientes, porque el día se encuentra en un estado de deterioro muy importante. Al final van pasando los plazos, nos vamos ralentizando todos y ya estamos a una fecha como la de la julio, 14 de julio de 2026, en la cual todavía del proyecto pues está lo que es totalmente en barrios. Y lo que nos preocupa es que realmente vaya pasando el tiempo y ese proyecto necesita una aprobación inicial para que el resto de instituciones empiecen a darles los vistos buenos, las alegaciones ciudadanas y demás, y entendemos que se está dilatando el exceso y por eso solicitamos, entendemos que tiene urgencia lo que es la moción para la aprobación del proyecto del vial, que sí os hemos presentado una subsanación porque se nos solicitó en las comisiones que no se sabía, que no se conocía bien cuál era el proyecto que se presentaba, y entonces os hemos mandado era lo que nos pasó Cristina, el número de expediente, que no sabemos si es el número de registro o no, pero tiene un número de expediente, y porque es con la carátula que fue presentada. Urgentzia bozkatuko genuke, kasu honetan guk bat gatoz urgentziarekin, sententzia bat dago tarteko, eta bat gatoz errepide hori konpondu behar dela. Bat gatoz errepide horrek moten diola zerbitzua 1000 biztanleei, bat gatoz egoera ez dela egokiena, errepide horrena, eta ere bat gatoz ere formekin, aurkeztu informekin, dela aste bat, aurkeztu zelako. Urgentziari dagokionez, gu baiezko botoa emango diogu. Hori bozkatuko genuke orain, gero azalduko diogu, gero aurrera azalduko dugu. Urgentzian inguruan zer ezin nahi duzu? Bai, gauza, bien inguruan izango da. Gure kasuan abstenituko gara eta abstentzioaren motiboa bai inguruan dugu. Queremos explicar por qué en este caso creemos que vamos a abstener, vamos a abstenernos.
y esperemos que digamos por qué, ¿no? Esta moción, evidentemente, se pudiera considerar urgente y por eso nos abstenemos y estamos en contra de ello. Tenemos que dejar claro un poco algunas posiciones. La primera que sí que compartimos bajo un problema que hay un centro de solicitado en muchas de las situaciones durante estos más de 3 años. También hemos sido críticos en el momento en el que este proceso ya inició hace muchos años y creemos que la actuación, claro, es necesaria, por supuesto que sí. Pero precisamente por también respeto, ¿no?, al barrio y no vamos a alimentar un poco esa falsa expectativa que parece que se está queriendo generar con esta moción de AEI. Este problema no ha aparecido ahora. Como bien se ha indicado, y lo ha dicho en este caso su representante, lleva tiempo encima de la mesa, todos sabemos, nadie que está aquí puede decir que no lo sabe. Por eso la agencia no parece responder a un hecho nuevo, sino a la necesidad de visualizar pues, un movimiento cuando queda menos de un año a las elecciones. Hay, que tampoco es que hayamos visto muchísimas propuestas durante estos más de 3 años, pocas propuestas a nivel de mociones, pocas votaciones en las que haya discrepado grandemente con el equipo de gobierno, casi un símil, ¿no? Muy similar en votaciones y casi las podríamos enumerar a porcentaje en cómo hay votado casi una gran parte con los últimos más de 3 años. Este problema, decíamos que ha generado mucha expectativa en injusticia, y lo sabemos, tratando que conseguiría para el barrio pues, lo que otros no habían conseguido, ni PNV, ni Bildu. Sin embargo, las mejoras materiales, pues es verdad que no se están visualizando. Y esto ahora pues, intenta dibujar un expediente técnico complejo, mirando un horizonte, pero es que el expediente no deja de ser complejo, por mucho que ahora le queramos empujar, tanto al equipo gobierno como al equipo técnico. Y suscita lo que no necesita son datos políticos, ni especificaciones como las que se van a hacer las que se hacen hoy. Necesita expedientes completos, informes, presupuestos, calendarios realistas, garantías. Creo que eso es lo que más hace falta al barrio, porque es verdad que entre diferentes situaciones hemos contribuido a que no quede claro cuándo se va a solucionar esto. Y no es una responsabilidad única del equipo de gobierno actual, sino de todos los que hemos tenido alguna responsabilidad. Pero es que la solución tampoco la ha traído a él y claramente esta incluso los propios técnicos han mostrado la necesidad de profundizar y dedicar un tiempo más a estos informes y a estos análisis, más allá del verano. Por eso, en este caso, vamos a abstenernos, no porque no queramos avanzar en justicia, somos los primeros interesados que representamos una buena parte de ese barrio también, sino porque creemos que esta moción llega a un momento, en verano, creemos que está mal planteado y que busca vender expectativas que quizá el ayuntamiento no pueda cumplir los términos que se sugieren, lo que nos llevaría otra vez a una situación de crispación en el mismo barrio. Ya no será el PNV quien no lo ejecuta, tampoco será el Bildu, pero tampoco será por ahí. Y los vecinos y vecinas seguirán con este discurso pensando que algo pasa en su barrio. Lehenengo bozkatuko dugu urgentzia, eta gero ja nazioan aldeko botoak, aldeko 8 botoekin onartzen da urgentzia, eta abstentzioak 3 abstentzio. Lehen esan duzue, barkatu. Eta urgentzia eta orain bai pasako ginateken mozioaren beraren oskatzera eta bera asaltzera, ez dakite zer gehiago azaldu nahi duzuen, uste dute AJPNVek azaldu dela ja bere botoa, bere osotasunean, ez dakit zuzkitza udaltaldeak mozioa bera azaldu nahi du, edo irakurri eta pasako ginateke hau bera asaltzera, gure botoa bintzat asaltzera. Bueno, realmente en nuestra moción, la urgencia de autorización de CAE, no solo porque necesitamos que la obra se haga, porque tenemos un problema real en el barrio, sino porque hemos visto que desde el 1 de junio ni siquiera ha entrado en el registro del proyecto. Eso lo que hace es dilatar en todo el proceso. Nosotros pensábamos, hasta que el otro día nos enteramos, pensábamos que esto era casi una cosa automática, ¿no? Nosotros nos llega un email donde están el arquitecto técnico, el arquitecto municipal, compañeros de alcalde. Pensamos que esto ya está el proyecto hecho, por lo tanto, terminado como decía Ricardo, de civilar, pensamos que esto era automático, que ya empezaban a correr los plazos. Claro, pensamos que no, que tiene que primero el registro, que luego tiene que pasar por la oficina técnica. A ver, la oficina técnica ha participado, creo que también bastante intensamente en todo el proyecto, por lo menos en las reuniones siempre había alguien ahí. Y entonces por eso hemos hecho nuestra urgencia, porque tenemos que pasar 1 mes y medio y que no se ha hecho nada.
aparte de que se ha hecho una reunión con el vecindario y tal, pero lo que nos interesa son los procedimientos según el ayuntamiento, para que esto se pueda mover, que pueda ir a las otras instituciones, que no se quede parado. Entonces, nuestra pregunta es ¿por qué no se metió en el registro? Eso para empezar. Si igual hay alguna cosa técnica que nosotros no controlamos, pero eso es lo que nos interesa saber, por qué no se metió en el registro y por qué está como esto. Pero por eso es realmente es por eso la urgencia para nosotros. Ya tenemos claro, como ha dicho Jackie, pues que es algo que lleva su tiempo, y un problema que viene desde hace muchos años y que obviamente pues no es ideal. Y esa era la cuestión. Mozioa bera irakurriko duzue. Ni gauza bat, egin duzun galdera baten inguruan bai gustatuko litzaidakela azalpenak ematea, eta batzordetan eman genuen azalpenak. Eta horretan akaso izango naiz, ez dakit, erregistrorako sarbidea 3 urtetan denok dakau. 3 urtetan batzordetatik pasatu dira proiektuak, incluso batzordetatik berri moteko pasatu dira proiektuak, erregistrok ez direnak sartu. Hau da, momentu horretan. Olako obra proiektu bat, guk jaso genuen lehenengo borradorea. Hau da, gau ditz egiten 2.000 euroko proiektu batetaz. 5 milioi, barkatu. 2.000 izango da ziren ez gineateke hau da egin da egon zen. Kontuzeke batzutan 2.000ko gauzak ere batzutan gastatzen dute. Baina, eta batzordetatik, hainbatetan gertatu zaigu, gauza bat ez egotea erregistroz, pasatzen dugu batzordetatik, edo aurreratzen zaizue, kasu honetan, jaso bezain pronto, gainera, eske ni oporretan nengoa. Jaso bezain pronto, luzatu genizuen borradorea. Eta hori egin genuen. Zuek erregistrorako sarbidea duzue, erregistroa ikusi duzue, eta ez. Eta, orduan, ez da guk zeo zer esan barri zuela horiek erregistroz ez dago. Gertaiteke eso hartzea. Hori ere gertaiteke eta oso gizatiarra da. Baina kasu honetan, hori erregistrotik ez hartzea, zera borradore bat. Ez dugu izan, ez da aukera lan egiteko. 800 horri dira. Gure udal teknikoak horretan daude lanean. Zenbat pasatu da, denbora esente, pasatu dira 12 egun abilez. Eta ordutik gauza asko dira, ez da ralentizar. Lan egin da. Eta, hori da, nire ustez, denboren inguruan, tempusen inguruan, nik uste dut ezateaz dela zer egin baita batetik. Jarri ditugun indarrak nolabait mesprezatzea da, porque nik uste dut indarra jartzen ditugula, eta bestetik udal langileak ere egin duten lana balioan ez jartzea da. Nik uste dut lan bat egiten ari da. Eta uste dut zuek ere badakizuela eta onartzen duzuela ere. Horren uste dute, denborekin batzutan pedagogia egin behar dugu, ze ez da erreza jendeak ulertzea. Nik ulertzezaket jendea, hemendik kanpo, dagoen jendea ez ulertzea. Eta hori ere auzoan esan genuen. Ulertzen dut jendearen haserrea. Guretzako oso frustrantea da askotan. Ze kaletik gat eta kalera goaz. Eta oso frustrantea da denboren eta tempusen manejatzea, baina kasu honetan uste dut ere hori ere balioan jarri behar da, eta pizkat, segun, ze hori, ralentizar ez nik esan nuk ez dela hitz. Eta mozioa. Se escucha Pablo discusión artículo 46 de la ley 6 de la ley, hablando de la base local, en relación con la declaración de urgencia regulada de los artículos 91.4 y 97.3 de la ley de decreto 25.636, de 28 de noviembre, por el que se aprueba cada uno de la organización, funcionamiento del régimen jurídico de las comunidades locales, eleva para su debate y aprobación a la próxima sesión ordinaria del Pleno Cooperativo a la 14 de julio del siguiente moción por razón de impotencia. Mediante acceso a la red de justicia, requiere una intervención urgente debido a los evidentes problemas de conservación que presenta en su plataforma, especialmente el desarrollo actual regulado por semáforo y los estrechamientos existentes. Esta corporación ya dispone de la elaboración del proyecto técnico para su reparación integral, con el objetivo de optimizar los plazos administrativos, evitar dilaciones innecesarias en el inicio de unas obras prioritarias para la seguridad vial, garantizar la coherencia de los expedientes. Resulta necesario proceder a su aprobación inicial
manteniendo la denominación oficial que ya fue determinada en el expediente de investigación de titularidad. Por todo ello, se lleva al pleno la adopción del siguiente acuerdo. Primero, el pleno del Ayuntamiento acuerda proceder a la aprobación inicial del proyecto técnico de obras para la reparación del vial de acceso y justicia, con el fin de agilizar los plazos de tramitación del expediente. Segundo, mantener en todo el expediente administrativo la naturaleza y denominación del vial como camino de acceso público suscrita idea, estricta conformidad con el resultado del expediente de investigación y titularidad resuelto por esta administración. Tercero, instar al equipo de gobierno a realizar los trámites oportunos para proceder a la publicación de esta aprobación inicial en el Boletín Oficial de Vizcaya a la mayor brevedad posible, de cara a dar continuidad al resto de fases del proyecto. Nik horren nik uste dut oinarrian guzti hau egingo da. Oinarrian aipatzen diren 3 puntuak egingo dira. Eta bat agertzen diren puntuak, hasierako onarpena eman behar da, isuskitzako bidea bezala izendatu behar da, eta espedientea berezotasunarekin jarraituko dugu. Orain arte egin dugun moduan. Kasu honetan, guk esan dugu urgentzian hartzen genuela, horretan ere ondo ikusten dugu, baina bai esaten dugu, orain eskatzen dela edukia bera, ezin dugu eraman bozkatzera pleno bat, eta onartzea mozio baten bidez, izan zen nulo pleno derecho nolabait, 5 milioi euroko proiektuak, eta salduko dut batetik, erregistroz dagoelako, esan duan moduan, gure udal teknikariak daudelako lanean, bere tempusak eta denbora behar dituzte, uda garaian daude, eta aparte, behar dituzte euren tempusak, preferentzia bat dauka honek ere, hori ere esan behar da, eta bestetik 500.000 aipatu dira lege batzuk, baina 5 milioi euroko proiektu batek behar du aurretik, onartu aurretik, behar du teknikoki, teknikoaren onespena, bulego teknikoaren onespena. Orduan, ezin da onartu hola, txosten hori ez dago gautakoz. Eta nik uste dut gauzak batzutan egin du gauzak gaizki. Beste proiektu batzuk ekarri genituen aurreko urtean, eta onartu izan dugu azkarregi joan ginela. Eta hori aitortu dugu publikoki, ekarri genuen hasierako onarpen bat, faseka zegoenen, desberdintasun batzuekin, eta onartu dugu ekarri genuen ustaioko plenura, onartu dugu. Baina, gozen gauzak ondo dutera, 5 milioi euroko proiektua daukagu, 6 milioi euroko aurrekontua duen udaletxe batean, hasierako onarpena eman behar da, eta beti esan dugu, hasierako onarpen hori klabea izango dela bai alegazioak eta zein baita aldaketak txertatzeko, zein beste erakunde batzuen erantzunen jasotzeko, alegazioekiko epea murritzagoa da, azkenean alegazioerako epea hilabete bateko tartea da, tarratzen duena eta daukagu metroko adibidea tarratzen dutena ingurumen sailak edo beste sail batzuk tarratzen dute gehiago, hau da, alegazioerako epea, ziurazki, lehenago erantzuna egongo da, beste erakunde batzuetatik erantzuna jasotzen dugun bitartean, proiektuaren gainean falta dira inbat datu, falta dira oraindik eta txertatu behar da, porque esan duan moduan jaso genuena hasierako borradore bat da, eta jarriko dut adibide bat, haude hor, plazatzoko rotondarekin, gore eta bera. Eta hor ingelanen dago proiektu bat egiten. Igual izan ditugu ja 2 bilera, eta proiektua behin-behinean jaso zen da, batzordetara pasatu zen, baina, karo, oraindik ez dago erregistros. Eta nik uste dut, gugagoa zela, ez da inoingo momentuan gure helburua ralentizatzea orain arte mandako pausuak, inongo momentutik. Bai onartzen dut, behitzu, eta hori igual, akaso leporatu altzaigu, behintzat gobernura heldu ginenetik. Hasieran izan zen ikerketa espedientea, hori gauzatu genuen, eta paiak esaten zuen, hala ere mekanik ondo azaldu du, eta kaso horretan, bai, egiari zor esaten dut, paiak esaten zuen, berdin du norena den titulartasuna, eta hori batzi bitartean udalak egin behar duela obra, eta hori onartzen dut. Eta bitarte horretan, hor galde duen, igual, akaso urte bateko epea, ze 2024an agertu zen sententzia bat, non esaten zuen udaletxari nola gauzatu bazuen obra horrek. Igual tarte horretan gu gondi itxoiten, eta espero genuen sententzia hori aurretik. Sententzia hori iraun zituen iaia 2 urte tarratu zuen.
Eta espero genuen sententzia hori lehenago jasotzea ikusteko ze terminoetan gauzatu behar zen, kasu honetan, errepidearen bidea. Eta hori bai onartzen dugu. Geroztik, sententzia hori gauzatu zenetik irakurriko du zer egin dugun. Osa, porque nik uste dut, egin den guztia ez da lan zamuka. Horren atzean egon da, kriston lana udal langile guztien aldetik. Eta irakurriko dut, Betxu, sententzia jaso genuen iraiaren 10ean. Lehen esan dut, iraia hilabete zaila dela. Urriaren 9ean izan genuen bilera bat adosteko aldeen artean nola gauzatuko genuen sententzia. Zene genuena da, sententzia beraren gauzapena eskuatea epaitegira, baizik eta adostea ze terminoetan egin bar genuen. Eta horretan adostu zen bide horri ba. Bide hori azten zen estudio topografikoa, geoteknikoa, eta orain arte jarraitu dugun bidea. Estudio topografikoa bera genukan ja eginda 2024ko azaroren 19. Estudio geoteknikoa kontratatu genuen, baina estudio geoteknikoa kontratatzeko ez genituen neurri nahiko, eta horretan eskatu genuen la elaboración y valoración de los pliegos técnicos para el estudio geotécnico. Zebar genuen pliego batzuk egitea eta horiek baloratzea. Zeuden ez daude hemen langileak jakintza tekniko horiekin. Hori egin zen, kasu honetan, geoteknia larreak aurkezten du pliego horiek urtarriaren 13. El documento técnico para la licitación del estudio geotécnico necesario y esta contratación. Bestetik, paraleloki, kasu honetan, ekain abokatuak osatu zituen pliego administratiboak. Eta, otsailaren 6an, 2025ko otsailaren 6an bazeuden klausula administratibo guztiak osatuak. Eta horrekin hasten da lizitazioa, urgentziazko lizitazioa. Deitu da, 3. espedientea, 2025ko 3. espedientea. Hori da, kuriosoa, kontratazioa dagokienez. Se realiza la licitación de urgencia eta bide horri hau guztia adoste izan da. Eta horretan bai hori izan genuen estropezu handiena, licitazioa hori emoten da, kasu honetan ekizue, enpresa batik emoten zaio, enpresa batek irabazten du, enpresa horren ebazpena, licitazioa bukatzen da apirilaren 14ean, sinatzen da kontratua, baina eta zituzten 6 aste kasu honetan haien lanak egiteko. Ikusita zenbat tardatzen ari ziren, eta horretan ere kritika jaso dugu, akaso ez ginen izan zorrotzegiak hasieratik kasu honetan lan geotekniko horiekin gauzatu zutenekin, baina akaso ez ginen izan, baina alegin duguen kasu honetan kontutan izan da enpresa bakar batek aurkeztu zela, azkenean, pentsatzen dugu, lan bat eskatzen duzunean lana ondo aurkeztuko dela. Uztailaren 30ean, egin genuen lehenengo rekerimendu formala eskatu zulu urgintzari, kasu honetan aurkezteko lanak. Ez genuen erantzunik jaso. Abuztuan berriz, batean eta 26ean, eskatu genien entregatzeko lanak. Eta uztailaren eta irailaren 19ean jaso genuen lehenengo erantzuna. Eta hori lehenengo borradorea. Horri erantzun zitzaien esateko, hau da, ikusteko, 19tik 3. Horre nahiko azkar erantzun zitzaien, esanez, borradorea hori ez genuela honesten. Hori, notifikatu genion lurgintzari, eta eman genion epe bat hori subsanatzeko. Horre egin genuen ere bilera bat, urgentziazko bilera bat, urriaren 22an, ikusteko nola subsanatzen zon hori, abenduaren 3an aurkezten du berriz lurgintzak, geoteknikoa, lan geoteknikoa, 16ean, hortik eta 10 egunera, ia, apustu bat gehiago, moten diogu, kasu honetan, bigarren esaten dugu, ez dugu ontzat hartzen lan hau, honen azterketaren artean bazegoen pertsona bat kontratatua, udaletzetik kontratatua hori aztertzeko, esan bezala, udaletzen ez dauz jakintza horiek,
eta emoten zaizkio epe batzuk lurgintzari. Urtarrilaren 9an, entrega definitiva, lurgintzak berriz eskatzen du, eta horretan eskatzen du, 8an entregatzen du, eskatzen du lutsatzea, hor baloratzen da, ze puntutara arte, lan geotekniko berri bat kontratatzea, edo eskatzea behin betiko hau entregatzea ondo, ze bestela beste lizitazio prozesu bat gauzatu beharko genuke. Emoten zaizkio denbora gehiago, akaso onuntzak izan ginen, eta bitarte horretan, azkenean lurgintzak kasu honetan aurkezten du dagokion lana, uste dut, erratutaz banago, urtarriaren 26an aurkezten du, eta otsailaren 11an ematen diogu onespena lan geoteknikoari. Esandako datu guztiak nire ustez garrantzitsuak dira ikusteko horren atzean lan bat egon dela. Ziurazki, eta hori da, onartuen baldintzatu bat emoten da. Ziurazki, jenderentzako ulertzea guzti hau oso zaila da, nire ere kostatzen zait. Are gehiago, epeak gora eta bera. Eta hortik aurrera, otsailaren 11atik aurrera hasten gara kasu honetan proiektuaren idazketarekin, bazegoela aldez aurretik kontratatua. Eta proiektuaren kontratazioa dela eta espero genuen proiektua maiatzaren hasieran egotea bukatuta, baina hor bai ulertzen dugu epeak. Ekainaren... Bai, baina espero genuen horre maiatza tartean izatea proiektua aurkeztua, kasu honetan entregatu ziguten ekainaren batean. Horregatik, de hecho, apirilaren 30an eskatzen diogu Izuzkitzako jabegoen administrazioari klub soziala erabiltzeko aukera aurkezpen publiko bat egin ahal izateko. Baina aurkezpen hori aurreikusita zegoena ekainaren lehenengo asterako atzeratu behar izan zen, eta bitartean ekainean ere egin genuen bilera bat kasu honetan alderdi politikoak, teknikariak, jabego Izuzkitzako jabegoen administrazioa eta alderdi politiko guztiak. Eta gerora egin zen urbanizazioan aipatu den aurkezpena. Orduan nik uste dut horretan hito gehiago aipatu daitezke, gauza gehiago, idatzita daukagu, ezagutzen duzue soberan, uste dut horren atzean, lan ikaragarria gondela eta hau da espediente bat osatzea goitik bera. Hori da, nire ustez, goitik bera osatzea espediente bat. Orduan, nik uste dut erantzunkizunez jokatu behar dugula, paso firme, importante, paso firme, erantzunkizuna, pedagogia, zuhurrak izan, ez sortu espektatibak, baina eta horretarako gu beti izan dugu prest gaude, aurpega emateko, jendeari esateko nolakoak diren epeak, epe horiek zein gu askotan ez dugunak ulertzen, baina gauzatu bat diren, eta momentuz guatzen utzi behar diegu udal teknikariei haien proposmena gauzatzen, euren txostena egiten, eta hurrengo puntua, eta espero dugu, eta irailean guk gustatuko litzaiguke hemen egotea hau onartua. Aurretiko lan bat eginda, txertatuta ere auzo bilera horietan agertu ziren proposamen batzuekin, eta horiek txertatu daitezkela alegazio fasean, bai, noski, baina nik uste dut ere momentu honetan borradore bat onartzea baita beharrezkoa den ikuskapen teknikoa egun gabe, ez dela bidea. Orduan nik uste dut konbarka dela pausuz. Hau eta ralentizar, eta nire ustez jarraitzea, ze inor baino gehiago nahi dutenak hau gauzatu, nik uste dut garela hemen gauden 14 zinegotziot. Osa, 11 zinegotziot. Horein nik erritugu 5.000 biztale baino gehiago. Todo el tema de las favores que el nos conociendo. Y esto cuando el técnico del ingeniero de seguridad hoy día dice que es un proyecto acabado. En ningún momento dice que es un borrador de proyecto. Es lógico entender que el proyecto si está acabado, con sus más y con sus menos, porque de las reuniones que existimos con el técnico, quizás yo fui a unas reuniones distintas, pero lo que se cuestionaba básicamente era si tenía que denominarse camino o debía de denominarse calle.
pero no entendí yo que hubiese más allá de las alegaciones que se pudiesen ir presentando. Con lo cual, entiendo yo que si un técnico viene y presenta un proyecto definido, o sea, un proyecto finalizado, el proyecto finalizado es el que va a ser objeto de estudio y de alegaciones, que es lo que luego corresponde. Las alegaciones que después de hacer el estudio, a la parte de la oficina técnica, aunque han estado en contacto con ellos, a la secretaría que dar el visto bueno, al resto de administraciones y al resto de vecinos que tienen que trasladarse. Porque el proyecto se llevó al barrio, no se comentó que era un proyecto, que era un borrador, sino que se comentó que era el proyecto de la organización, por lo menos así lo entendemos. Entonces, bueno, a mí, no sé, hablar que esto es una maniobra política, intentar, no, así ya lo sé, pero hablar que es una maniobra política e intentar que los plazos sean lo más rápidos posibles, porque llevamos un montón de tiempo sufriendo con un vial que cada vez está en peores condiciones, que se nos está hundiendo, e intentar que vaya cuanto antes y intentar agilizar o normalizar los plazos que son posibles y deberían de haberse dado. Yo entendemos, si seguimos entendiendo que debería de haberse registrado, debería de estar por lo menos con los informes técnicos para llevarlo adelante, y al decir que además el hecho de que vemos en un montón de plenos lo mismo que con el equipo de gobierno, que nos puede dar todavía justificar más que esto es un brindis al sol. Nosotros votamos lo que entendemos que queremos votar y votamos aquello que queremos que es mejor para el pueblo. Y así lo hemos hecho cuando en su momento tuvimos que votar al pillar y entendíamos que esa obra debía de darse en su conjunto y no le dimos el visto bueno, lo mismo que votamos en contra de aprobar el presupuesto y lo mismo que hemos votado a favor de un montón de propuestas que hemos entendido que eran buenas para el pueblo. Y si eran buenas para el pueblo, eran buenas para sus quizá. Entonces, bueno, por favor, no sé, frivolizar con este asunto, pues la verdad es que no me parece de recibo. Por lo menos si alguien estaría ahí dividido todos los días por ese día, se daría cuenta de que hay más urgencia en que los trámites sean lo más ajustados a plazo posible. Vale. Nik inongo momentuan, guk ez dugu inongo momentuan aipatu maniobra politikorik dagoen, guk alegin dugara azaltzen, guk nola ulertzen ditugun epeak, eta nik uste dut ere, epeen inguruan ere, bai izan dugu beti, ez dugu inongo momentuan ezan, eta etxo esan dugu beti, are gehiago, epeen inguruan eztabaida bat sortu zen isuskitzan, esan genuelako, gure asmoa zen, iraileko plenora eramatea. Zergatik, honen jakitun bagarelako, eta badakigulako zetik udal teknikari baten onespena behar duela. Proiektu honek legalki, proiektu honek 5 milioi eurotako proiektu bat zerako onarpen emoteko izan behar du udal teknikari baten onespena. Eta kasu honetan, ulertzen dut, udal teknikari horrek, eta urgentzia ulertuta, errepide hau egin behar dela, errepide honek zenbaten bizelei emoten diela bidea, ulertuta guzti hori, eta ulertuta udal teknikari lankarga ulertuta, udal teknikarien mailan hau badagoela, esan genuen, hau bere bidea behar du. Esan dugun moduan, 3 pauso horiek, eta aipatzen diren 3 kontu horiek, egingo dira, mozioan, baina gaurko ekartzea ez genuke beteko, eta esan dut, formetan ez genuke beteko, ulertzen dut, ezabaiatzea eta urgentzia badelako. Orduan, nik uste dut, adibidez, desjabetu beharreko zerrenda ez dago proiektuan. Eta hori txertatu behar da, eta hori hasierako onarpenean egon behar da. Adibidez, udal teknikariak egin behar du. Ikuskatu behar du proiektu osoa, begiratu, eta esan, dokumentu horiek falta dira falta. Ez dakit erratuta nagoen, baina elako prozedimendu bat dagoen. Nosotros somos una cosa. La modificación que se da en el proyecto, que es la modificación que ha habido, que es la de una línea de camino, de una calle,
¿Eso está basado en algún informe jurídico, en algo que soporte esa mutación de manera de pasarse de camino de acceso a pasar a calle? No porque lo pongan en la carátula del proyecto, va a ser una calle. ¿Me explico? No. Cuando Isusquitzabide hizo el expediente de investigación de titularidad, su denominación fue por sus características jurídicas por un camino de acceso de comunicación. Entonces sí que se pasó a discutir, bueno, discutir no, el CIDLAX, el ingeniero del CIDLAX pasó a decir que se denominase como calle, por unos beneficios que podía plantear a nivel de diputación, pero claro, también tiene otros periodos que tampoco lo diputación. Simplemente la pregunta es, no por el hecho de que la carátula de calle va a ser una calle, sino que tendrá que cumplir los requisitos de camino de lo que es. Entonces lo que yo se pregunta es, ¿esa modificación que he hecho está basada en algún informe jurídico, aunque le dé... No. Que yo conozca, no, pero es lo que dice Aitor, todavía sí, o sea, el proyecto no se ha analizado en profundidad. Entonces, Eta hori, eta eztabaida hau sortarazi izan ere, auzoan, sortarazi izan hemen izan genuen barne bileran, dago kontu semantiko puntu bat, jarriko diren moduan mungiabidea da, eta mungiabidea berez kale bat. Kasu honetan, nik uste dute horretaz luzatu gaitezke, gero kontutan, gero hau beste kontu bat, eta garrantzitsua da. Kontutan izatea, udaletxe honetan inoiz ez dela onartu 5 milioi eurotako proiektu bat. Igual, garai batean egin zinean parkinak edo lan, baina azkenengo 20 urtetan 5 milioi eurotako proiektu bat ez da onartu. Orduan, goazen, honek daukan eragina zail guztietan, vale. Sí, pero entienden, 6 semanas quiero saber explorar el proyecto con un proyecto inicial para poder darle traslado a lo que está la secretaría y a la oficina técnica. En este momento ese proyecto realmente no tiene ningún registro, está en la norma. pero Que llevamos 6 semanas, o sea, que quiere decir que Es una cuestión más de practicidad. Es una cuestión práctica, o sea, lan egiten da, No, a ver, hori batez ere gehien bat, bulego teknikoan eta horako gerrako proiektuak jasotzen direnean, eta lehen jarri dut beste adibide bat, igual ez nahiz ondo azaldu, baina horako gerra proiektuak jasotzen direnean, aurretik, idazketa taldeak egiten duena da, bidali bulego teknikoari. Zergatik, bulego teknikoak bitartean dago lanean, buskatzen du, eta gero, jazartzen dena erregistroz, izango zen, nolabait, definitiboa, hasierako onarpena emoteko, eta hori da, orain arte, baina hemendik pasatu diren obra proiektu guztiak, osea, zuek bozkatu dituzuenak, eta askotan, askotan ez, osea, batzordetatik, beti, luzatzen dizuegu, askotan, erregistroz sartu ez diren proiektuak, benetan, osea, no, hau, egiten badugu, Da cuenta, o sea, expedientea da ja ez. Claro, bozkatzera pasatzen direnean, ja, bai, horre, bat dira erregistroan, eta zerretik egiten da guzti hau? Esfintzeko, limurtzeko, akatzak badaude topatzeko. no tanto por registro, sino introducirlo en un expediente de los de gama. O sea, que lo importante no es que entre por registro, porque muchas veces incluso la gente desde fuera tiene problema porque el sistema no soporta tanto peso. Entonces, es meter un proyecto en 35 trozos que al final, pues, lo que suelen hacer es un PDF completo. Pero y el tema del registro final, a producción de las nuevas sencillas. sí, pero a ver, yo lo que te dije es que yo había conocido ese proyecto por un buen caso. Pero que lo importante no es tanto que entre por registro, sino que forme parte de un expediente. Eso es para el expediente que le corresponde. A ver, toda la ejecución del auto de camino tiene hasta 7 expedientes asociados, porque empezamos con el expediente inicial del 2021, cuando llega la sentencia, y luego te los podría hasta leer o pasártelos, porque son, hay 2 recursos contenciosos del 22 y del 23, el de la ejecución del auto que se abrió específicamente cuando llegó el auto en septiembre del 24, luego hay, bueno, las contrataciones también,
Luego hay un expediente genérico de comunicaciones, tanto con los grupos como con la comunidad de propietarios. Está el contrato menor del levantamiento topográfico, el contrato menor de civilars para el proyecto del camino, la redacción del estudio geotécnico está asociado a otro a su vez, o sea, hay como 8 expedientes asociados. El que se denomina ejecución auto, camino y suscita es el que te dije que es el 1584 del 24. Baina, eta ero bertzioekin ez nahazteko hori egiten da. Osa, bertzio ez izateko 11 bertzio estrotik sartzen du, ezak zer, zuzenketak sartzen dira hori egiten da. Baina, bueno, nik uste dut ez dakit, izan beharreko zekizio zer daukazuen. Baina behin zuen ez da behin. Bai, ez dakit, osa, azkenean da kontu bat lan egiteko forma da. Bertzio, 11 bertzio ez egoteko, 11 zuzenketa. De hecho, gerratu da, ojo, estrotik sartzea eta gero zuzenketak txartea, baina horregatik da lan egiteko mundua. Vale. Entonces, digamos, y es por la definición de cara a la inglés. No tenemos que utilizar la palabra prioridad. Lo que estamos proponiendo es sobre la mesa y creo que se está viendo en este punto, en el debate que habéis tenido y el que estuvimos en general, y es o falta de información en AEI respecto a cómo se presenta un tipo de proyectos de estas previsiones en un ayuntamiento de menos de 5.000 habitantes, o hay una falta de comprensión sobre cómo se trabaja en este ayuntamiento por los medios que hay, tanto económicos como técnicos. Creo que se está haciendo una labor por intentar despolitizar el proceso en sí mismo y ejecutar algo que tiene que ver con una sentencia y, por tanto, lo que le hubiera caído a EH Bildu, le hubiera caído a PNV, como si hubiera tomado las elecciones justos, vamos sobre los y por tanto creo que, bueno, pues yo no puedo utilizar la palabra que has dicho, pero sí que quien no comprende y quien no está, bueno, pues comprendiendo que esta moción no tiene sentido en sí mismo en este momento, creo que está claro que es ahí y si responde a una pretensión, pues evidentemente lo veremos en el futuro y no ahora, pero por esto mismo nosotros veremos abstención. Vale. Vale. Bozkatzera pasako gara, aldeko botoak, kontrako botoak, abstentzioak, ez da onartzen, kontrako 6 botoekin, 3 abstentzioekin eta aldeko 2 botoekin. Eta hurrengo moziora pasako gara, kasu honetan EAJ-PNV gaur aurkeztu duen mozioa, eta lehenengo urgentzia bozkatu behar da, orduan urgentzia azaldu. Bueno, mozioa kasu honetan, jakingo duzun ez bezala, uda honetan, ertzaintzak eta beste polizia lokalek jartzen dabezen, indarkeriak eta bestelako gertakari oso ez itxurosoak eta dela argindukoa da. Beraz, uda baina hartzen danean, jarrera ez oso iraganeko jarrera batzuk hasi gara babes ere bizitzen, eta inguruko babesa mai gainean eta urgentzian bat da, oso momentuan da, udan bertan eta oso gertu izandako gertakari batzuk izan dira, eta hori babestea da gure. Kasu honetan, guk azalduko dugu zergatik kasu honetan, uste dugu kasu honetan dira gertakari konkretu batzuk aipatzen direnak estaiaren 6an izan zirenak, hau da, batzordeak baino lehenago, batzordeetara bertara eraman ziteken mozio hau, da etxe aurkeztu batzuetan mozio hau askoz aurretik aurkeztu da, gaur bertan aurkeztu duzue, daukagu aurreko osoko bilkuran ere beste mozio bat ekarri izan, guk ez daukagu inongo eragozpenik honetaz eztabaidatzeko eta luze hitz egin dezakegu honetan, baina uste dugu ere urgentzia bera ez duela betetzen. Ez duela betetzen, horregatik guk urgentziaren kontra bozkatuko dugu. Guk gauza buena inguruan ja esandako guztia nik uste dut esandakoa dago, eta atzeratuko naiz ere aurretu da bilkuran hartuko genuen mozio hortaran aipatzen genuen herri honak behar dituela baldintzak sortu guztion eskubide sozial eta politikoak behar bezala garatuak izateko, eta egon daitezke beste gertuko gertakari batzuk hori adierazten digute hori ez dela gertatzen. Gertuko gertakari batzuk erregistros ikus daitezkenak. Ere,
Orduan, gu momentuz dugu urgentzia ez dela justifikatzen, eta zen bezala kontra bozkatuko dugu urgentziaren kontra. Orduan, hau ezan da, bozkatzera pasako ginateke urgentzia aldeko botoak, abstentzioak, kontrako botoak, kasu honetan, kontrako 6 botoekin, aldeko 3 botoekin, ez da 2 abstentzioekin, ez da kasu honetan ez da sartzen udalbatza honetako gai ordenean. Eta pasatuko ginateke 14. puntura galdezkariak. Ez dakit zer dagoen esateko. Kasu honetan, eta mozioa aurrera ez da, gure aldetik gain pasatu, eta erregoatein kasu honetan udaltaldeari. Hace tiempo que se llevamos escuchando que los tribunales han cambiado, pero que se ha ido todavía son frecuentes y últimamente más actitudes niños que nos recuerda épocas pasadas, épocas oscuras que por desgracia nos tocó vivir en este país. Ya son varios los episodios de graves ataques, amenazas, señalamientos, insultos, hazañas, policías municipales e incluso a jóvenes que están opositando para estos puestos que hemos vivido durante estos últimos meses por parte de algunos colectivos y personas. Y es que la demarcación territorial de la Ertzaintza de Verónica tampoco se libra de estas actitudes. Y durante estos días de julio, varios ertzainas han sido amenazados e insultados. En esta ocasión se han utilizado además sus viviendas familiares para realizar estas amenazas. La convivencia y la seguridad de la ciudadanía son pilares fundamentales de una sociedad democrática y tanto la Ertzaintza como las policías locales son un elemento central para garantizar la seguridad. Los episodios vividos estos meses y los sucedidos estos pasados días agentes de nuestra demarcación son actitudes antidemocráticas, claramente, que se pueden calificar como violencia de persecución, lo cual supone una grave violación de los derechos humanos. Es por ello que requieren que el conjunto de las instituciones y los responsables públicos denuncien y condenen de forma contundente para que no se repitan. Es por eso que rogamos, en este caso, al Ayuntamiento, que por un lado, pues, nuestros representantes municipales, pues, denunciemos y condenemos estas amenazas e insultos que han sufrido los agentes de la Ertzaintza, cada uno por las que se consideren. Que el Ayuntamiento y el resto de concejales apoyemos un modelo de convivencia basado en el respeto e impulso a los derechos y libertades de la ciudad nacional y el deber del pueblo con el cumplimiento de las instituciones. Todo ello a la luz del señor que se ha dado la Euskal Policía, la Ertzaintza y las policías locales. Vale, mila esker, besterik. Defendein inguruko, berezik egutako gara eta errogoa da irizpidea zabaltzea, hori da errogoa. Errogoa da, hau, aurrera egiten baldin badu, irizpideak zabal dezan. Eta hau, batzuetan ez dut kasu honetan, dakizunez gu, adibide batzuetan genituen, pasan batzuetan, adibidez gazteriaren nazioartean egunan, dugu gazteriak behar duen edikua eta garantzia badu horrelako zenidea aldean, edo bakearen nazioarteko egunak, justo orain batu dugu puntua ikusita, bakearen ikuspuntuare bertan sartzen da modu batez, edo Euskal Diasporaren egun, hau da, Euskal pertsona guztien momentu garrantzitsua urtean zehar. Beraz, hiru eta ez hain politizatu direzen egun, nahiko neutral, incluso. Eta honek ez dira bat konsideratu eta ez dira sartu, ez dira, hau gure arrera, izan da, guetzako sorpresa da, ez direla sartu, hala ere, esan bezala, errogo da irizpidean zabaltzea mesedez, eta horrengoan 10 minutuak emitzeago lusatzea, ez lusatzean, kontu hau, hasi oso kopero, kulturen horretzen, eskerrik asko. Barkatu egin irizpideak lana oso izateko, idatziko ditugu, partekatuko ditugu, eta baloratuko da, minututako testua irakurtzea, ala ez irakurtzea, zite bat izan behar. Eskerrik asko. Badu bestelako galdezkari. Caso honetan, vamos a hacer una pregunta que tiene que ver con una cuestión que, seguramente todos conocemos de las últimas semanas, pero que, tiene que ver con la relación con las obras de Zarachaga. Y en este caso, pues un poco trasladando esa preocupación que nos han hecho las ciertas vecinos, vecinas, no solo a nosotros, sino también al ayuntamiento, a la policía local, a los registros y demás, de unas percances que están sufriendo en ese día a día
Y la verdad es que no queríamos cuestionar ni la responsabilidad de las obras, que son del consorcio, en este caso, y lo decimos claramente. Aunque puede haber partes también que podrían estar involucrados al ayuntamiento, alguno de ellos, y que somos conscientes de que el ayuntamiento no siempre puede intervenir en todos los aspectos interinstitucionales. Quiere decir que partamos de ese punto, partimos también sobre que esto podríamos debatir largo y tendido, y la pregunta no va a sobre esto. Ya lo adelanto para que el debate, no sé qué sea eso, pero nosotros no vamos a alimentar ese ahora mismo, y que también sobre la colaboración entre administraciones, la coordinación y demás, pues bueno, no es el objeto de la propuesta. La pregunta es bastante más concreta, es sobre la respuesta que disteis por registro a la cuestión, a los varios escritos que hicimos, y también entiendo que de alguna forma que respondían a algunas demandas de algunos de los vecinos y vecinas del barrio, y tienen que ver con la negativa a convocar una reunión con los vecinos y con las vecinas, indicando que, bueno, que con el hecho de que ya haya un jefe de obra y la información que se pueda transmitir del consorcio, pues que era más que suficiente, ¿no? En el momento en el que ha habido muchas incógnitas, se sigue habiendo. De hecho, si ahora mismo preguntásemos, muchos vecinos aún habiendo un cartel no sabrán exactamente qué se va a hacer delante de sus casas. No digo, puedo decir, no digo que sea la responsabilidad del ayuntamiento, en la ejecución. Nosotros vamos a ir a la pregunta sobre el por qué no montar esa reunión, por qué es negativa la reunión. Cuando ha habido dudas, cuando hay desconcierto, cuando ha habido una falta de información, ya sea de unas o de otras administraciones, lo que no se entiende es que se organicen reuniones en los barrios en momentos menos necesarios, porque igual es una cuestión que queremos acercarnos y ver qué pretensiones hay o qué proyectos puede haber, y sin embargo, en el momento en el que sí es tan clave como este, ¿no? En el que los vecinos y las vecinas piden explicaciones por escrito, telefónicamente, in situ y demás, pues el ayuntamiento no muestra esa disposición cercana y ayuda a los vecinos, que nos ha sorprendido muchísimo, y más después de algunos estudios que a veces hemos escuchado en este tema. Entonces, bueno, pues la pregunta es esta, es muy clara. ¿Por qué esa negativa a convocarla con lo sencillo que hubiera sido, más allá de tener toda la información o no, convocar una reunión para aclarar, estar cerca de los vecinos y ofrecer una información dentro de lo que se puede y lo que cabe, mostrar esa cercanía al barrio? Bai, nik erantzungo dut. Nire ustez, karo, hitz egiten da auzoaz berosotasunean, eta nik uste dut ere joan behar garela muinera. Kasu honetan muinera, hitz egiten da auzoaz berosotasunean, eta joan behar garela muinera. Kasu honetan muina da, kasu honetan Zaratzaga auzoaren zonalde batean egindako errepide mosketa, asfaltatze lanak, eta, bueno, asfaltatze lanak baino, sartzeko hori batzuk, oditeria. Hori da, honek eragina zeukan, kasu honetan, populazioaren zati batean, berdin du txikia edo handia. Horrek ez du, kasu honetan, gure irizpidea aldatzen auzo bilerak deitzeko, Zabalazkin, ziurazki, akaso jende gitzeago bizi da eta aprobatuta daude eta auzo bilerak egiten ditu. Kasu honetan, ulertzen duguna, auzo bilera honetan, kasu honetan, bilera hauek, hauen lidergoa hartu behar duena, patzuergoa zala. Hori da, guk ulertzen duguna batetik, bestetik. Kasu honetan, aipaturiko kale honetan bizi diren eta bizi diren auzokide ezberdinen erregistroak jaso genituen, eta horietariko bat zen, bilera bat eskatzeko. Eta gu horri erantzun genion. De hecho, jaso genuen kainaren 16ean idazkia eta 23an erantzuna zegoen. Aste honetan egiteko bilera bat. Orduan, ulertzen genuen, bilera hau ere bazela marko bat bilera hori egiteko. Ulertzen dugu, auzokideak izan dituztenean kesa desberdinak, jaso ditugu, eta ez bakarrik auzokideak, zuek izan dituzunean kesa desberdinak hartu ditugu eta alarazi dizkiogu patzuergoari. Eta hemendik ere, orientzia, patzuergoko langileak egin duten lana. Eta holan helarazi diogu, kasu honetan, patzuergoko arduradunari. Eta arduradun teknikoei, ze eurako daukate, inkluso nik uste dut, daukate gaitasun gehiago, eta inkluso finagoak dira, hainbat obretan gu baino. Osea, dituzte baliabide gehiago, daukate obrarako koordinatzaile bat, obrarako koordinatzaile hori enkargatzen da auzokideekin hitz egiteaz, eta bat. Orduan, patzuergotik informazio guzti hori jasota, baloratu gendun, batetik, guk izango genuen bilera bat, ja, beste bilera batzuk izan genituen aurretik, kasu zehatz honen inguruan, eta jaso ditugun kejen inguruan, eta
baloratu genut, bilera honen markoan egingo zela bilera hori. Ez zela beharrezkoa momentu honetan, auzo bilera bat, egitea are gehiago auzo bilera bat gu lideratzea. Eta hori da gure azalpena. Beraz, jakin dakizuenez, sare sozialetan partekatu duzu azken egunetan zalantzadan egingo direzen asfaltatze lan batzuk. Ikusi duzuenez, horretan, 3 kale edo bide ezberdin asfaltatzen dira, eta ez bakarrik zuk aipatu duzun zati bat. Horrek esan nahi duena da, ez dagoela bakarrik afektazio eremu txiki bat, baizik eta bere osotasunean ia hartzen duela auzoa. Horrek, zuek bertan, zuek publikatu duzu, sare sozialetan, beste informaziorik eta publikatu, baina hau bai. Azkenengo informazio hau bai publikatu duzu, sare sozialetan, beraz, jakingo duzu, ez dela eremu txiki bateko kontua. Bai, ez da eremu txiki bateko kontua, baina kasu honetan bilera eta bileraren inguruan, eta egon diren kesen inguruan, eraginak zuzena dauka eremu txiki batean. Gainera, bide pribatua den eremu batean. Ze egon diren kexak, izan ziren martxoan jaso genituen beste kexa batzuk bideratu ziren, eta patzuergoak non beharreko erantzunak emon zituen. Geroztik, gu beste kontraste batzuk egin ditugu. Eta bai, eman dugu abisua. Zergatik eman dugu abisua? Patzuergoari eskatu genion, mesedez, dagoenan kale baten mosketa abisatzeko denborarekin. Zeguk ere, hartzen genituen gure eskura, eta esaten genien eskua, zabaltzeko olako bide mosketak. Ere, abisatzen digutenean denborarekin, dagoenean ur mosketa bat, eta denborarekin abisatzen badigute, horren berri emoten dugu. Baina ez badigute horren berri emoten, ezin eskoa da. Eta hor, ere, erantzunkizunez jokatu da. Porque guri gertatu zaigu, Zalatza auzoan, ere gertatu zaigu, mosketa bat egotea, eta jasotzea, eguerdiko ordu batetan mezu bat. Ezin dugu horren berri emon, zegur mosketa bat. Aurretik jasotzen badugu, ulertzen dugu batzutan obrak hori ekartzen dutela. Zemoten dugu horren berri. Kasu honetan, abisatu digute denborarekin, eta horren berri emon dugu. Ojo, atzo jaso genuen mezu bat, esanez aldaketa txiki bat zegoela. Atzo, arratzaldean, ezin izan dugu horren berri emon. Zeria mesua zabalduta zegoen. Besterik gabe. Eskerrik asko. Beraz, ondo lotuta, eta irakurren gure bai direla auzo konkretu bateko kontu bat dela, baina, horrelako adibide batzuk baditu, beste bat adibidez izan da, durazko panketen. Panketeko horren inguruko informazioa, zeran garazidan, eta zeran jaso ditindan, eta horre bai arazo batzuk, sortu direzela, arazo diren informazio arazo batzuk, sortu direzela, horren inguran, edo horrela gure aldetik. Hala ere, gure durrango galdera, gure guaren ingurukoa izan da. En este caso, mencionaba, vamos a hablar sobre la oficina de turismo. Palanketa aipatu duzula gustatuko litzaiak aipatzea, ze aipatu duzu palanketen hasieran da obra bat lidergoa eraman zuen Gorlizek eta Plentze artean gure balzarekin eta guztien balzarekin onartu zena, eta kasu honetan hasieran Gorlizek jarri zituen bando batzuk eta gu bando horiek zuzentzeko eskatu genizkion. Eta hori bideratu da, bestalde ere edukiontzi batzuk mugitu zituzten, eta horrekin bideratu da, palankete 5 egun egon zela itxitu. 5 egun. Besterik gabe, matiz hori egitarratik. Eta ulertzen dugu olako obrak, nola ez, jendean eragina dutela. Nik esatu nuen moduan, ezin da tortilla patata batein arrontzak apurtu gabe zoritxarraz. Momentuz ez dago asmatuta. Ez da, eta kaso, otorkizunin bai. Es esa rango bandera el número de Uruguay Sanguana y en este caso la pregunta es una pregunta que creo que es bastante sencilla que nos puede ayudar a entender, al menos nosotros, si algo todo entendemos bien o no. No sé si cualquiera de los concejales puede responder a esta pregunta y sabemos cuál ha sido la evolución de los visitantes de la oficina de turismo en los últimos 4 años. ¿Ha ido a más? ¿Ha ido a menos?
Vale, zauz. Idatziz pasatuko dizkizugu datuak. Baina badutu. Aztertu bat dituzte eta ikusi. Bueno, tienes un grupo de información, batean ez dator zuen, beraz, ez da kriterio bat izan, urrengo paketarako. Nos giramos. Ahora, cuando decidimos o se plantea en la comisión que parece que se va a cerrar la oficina de turismo y a detener el servicio en este caso, atención turística y técnico de turismo, pues no sé, hemos llegado a pensar que era porque igual es que no se usaba y entonces no venía nadie, y entonces por tanto, pues, pero bueno, vemos que nosotros no dicen lo que ha movido esta decisión, por lo que habéis explicado. Pero claro, lo que hay detrás es bastante más relevante, ¿no? Al final el servicio municipal de turismo, pues, es una cuestión muchísimo más profundo. Sí que por un lado comentáis que tenéis la intención de no dar continuidad, en este caso a la oficina de turismo. Entiendo que esto a su vez nos lleva a técnico de turismo y a la presencia de Plentzia, pues bueno, en una red, en una organización donde están conectadas todas las oficinas de turismo, por tanto, toda la atención turística de Euskadi, por tanto, toda la información estadística de Euskadi y, por tanto, bueno, pues nos salimos de todo esto que se viene cosechando y trabajando y recogiendo en los últimos años. Es como hacer, solo por desde una perspectiva estadística, sería como no dar continuidad a una serie. Y esto es lo que, en principio, en GRES, salimos de Junta Nacional de Turismo con técnico de turismo, será este cajón, porque Iturbasque así lo tiene en sus bases. El gobierno, además, en este caso, municipal, lo que ha afirmado es que, bueno, su modelo turístico no es el turístico, sino el desarrollo local, que se quiere reforzar la atención al patrimonio del museo y no cuestionamos la importancia del patrimonio. De hecho, nuestro propio gobierno incrementó la partida, no solamente la partida, sino las actuaciones, y es una apuesta que apoyamos y seguiremos apoyando. Al contrario, creemos que debe cuidarse y debe ponerse en valor, y se está haciendo y se pueden seguir haciendo más cosas. Pero es que una atención patrimonial no sustituye por sí sola la oficina de turismo. Son dos actuaciones con labores absolutamente distintas. La oficina de turismo atiende Plentzia como destino, es decir, a sus visitantes, a rutas, playas, desarrollo de producto, movilidad interurbana, comercio, hostelería, eventos, datos, tenemos también turísticos, coordinación entre promoción del municipio. De hecho, hemos recibido ayudas que nos han parecido muy bien a todos, las ayudas que vienen desde una perspectiva turística. Bueno, está claro que esto, no teniendo una oficina de turismo, pues no vamos a poder atenderlo. Y no vamos a poder dar ese servicio de esa forma. Los técnicos de turismo tienen una cualificación y una caracterización de su profesión específica que les diferencian de un técnico de desarrollo local, porque tienen unas capacidades para entender los flujos, poder entender y planificar un proceso también de flujo dentro del municipio, turístico, producto, oferta, demanda, etcétera, que otros técnicos no tienen, y por eso existen los técnicos de turismo. Pero es que no es una cosa de creencia, es que existen en la mayor parte de los municipios de Euskadi que superan los 5.000 habitantes. Por tanto, nos encontramos ante una situación en la que Plentzia pierde, o será uno de los pocos municipios que yo conozca, y digamos que evidentemente, como sabéis, me he dedicado muchos años al sector, serán los pocos que va a cerrar su oficina de turismo. No sé si es una tendencia en los municipios en los que gobierna este mismo, y lo veremos en los próximos años como los próximos pasos en la gestión turística, pero simplemente la pregunta es ¿cómo se van a tener esas funciones turísticas que completan y que además la propia técnico de turismo tiene? ¿Y cómo se van a desarrollar esas funciones de atención turística con todas las otras menciones que acabo de hacer a otras especialidades de este sector? Vale. Honetaz asko eztabaidatu dezakegu. Asko eztabaidatu dezakegu gure hitzetan edo gure hitz batzuk jarri dituzu zure hitzetan guk esan ez ditugunak. Datuen inguruan, ez dugu zer esan dizugu, erantzungo dizugula. Hori zendu, erantzungo dizugula, orduan ja, aurretik ekartzen baduzu ja erantzuna prestatuta, hori da emaitza. Aipatzea, gure hitzez, barkatu, unik utzi dutzut azaltzen une oro. Orduan, ekartzen baduzu ja prestatuta erantzuna, hori da emaitza. Ja, esatea, gure hitzetan
guk esan ez duguna. Baina nik uste dut gauza batzuk izan behar direla. Nik uste dut paradigma baten aldaketa baten gaudea, mundu aldatzen ari da azkar, oso azkar, eta lehen ezartzen ziren baliabide batzuk, orain beste modu batez ere jarri behar direla mahai gainean. Eta horretaz gain, beste ikuspegi bat ere txertatu nahi dugu. Zuk aipatu dituzu hainbat sektore, ostalaritza, ingurumena, eta hainbat, ja goratzen ditut. Eta dana lotu dituzu turismoarekin. Izan dut, modu batez, hori, bai, barkatu, gu behintzat, holan ulertu izan dugu, akaso gaizki ulertu izan dugu, eta esaten dut, akaso gaizki ulertu izan dugu, gure ustez, baudela gauza batzuk, izan behar dituztenak, bere bide propioa. Eta bide propio hori egiteko, eta kontutan izan da plentziak, ez dituela 5.000 biztanle baino gehiago, ez dituela bestela 14 zinegotzi izango genitu eske, lehen esan dudan moduan, ez 11, ez ditugula 5.000 biztanle baino gehiago bere baliabideak baditu, eta orain berrikuste prozesu batean gaude. Aipatu duzu sare erraldoi bat, sare eta estadistikak erraldoi batzuk, hor daude, estadistikak eman desatela, bakigu nola erabiltzen diren estadistikak herri honetan, zenun aldean modan jarri dira estadistikak. Kasu honetan, Iturbaz dago, sare hori, sare horrek 8.000 euro ematen dizkigu urtean, hor dago, lan bat egiten du, ez dugu zalantzan jartzen, baina guk uste dugu herri honek bestelako paradigma batera mugitu behar dela, bestelako bide propio batzuk jorratu behar ditugula, eta gaur egun arreta zerbitzuan hainbat eta hainbat aldaketa ematen ari direla mundu osoan. Eta aldaketa horiek bizi izaten ari ditugu, orduan, herria hortara prestatu bat. Hori da gure erantzuna, eta hori da guk momentu honetan hausnarketa prozesu baten gaudela. Eztabaidatu jarraitzen, eztabaidatzen, ez gara helduko akordio batera. Baina, nik uste dute guk ere, esaten dugu, nola ikusten dugun guk, kasu honetan entzun dut. Ez duzu gure galdera erantzun dut. Zure galdera erantzun dut, beste gauza da, zuri erantzuna gustatu ez izan. Errekatu ea ulertu dut. Nork hartuko ditu turismo teknikariak eta kasu honetan arreta zerbitzu, turismo arreta zerbitzuko funtzio horrek nork hartuko ditu. Momentu honetan, uda bukatu bitartean, zerbitzu hori emango da. Bitartean, hausnarketa prozesu batean sartuko gara, eta ebaluatuko dugu, ea, arreta zerbitzu hori eman behar den, edo ez. Izan bezala, udalerri honek, eta nola eman behar den. Kasu honetan, gertatu izan da, udaletxe honetan, adibidez, egotea, eta hori da, anomalia bat, egotea, langile gehiago. Turismo bulegoan, administrazioan baino. Anomalia bat da, eta hori gertatu da udaletxe honetan. Beti ez, noski bulegotan jende gehiago daukagu. Baina, batatu, ni ez dut jarra egin. Hori gertatu izan da. Ez, gertatu izan da, esan dut, hori ez dela ohikoa, baina gertatu izan da. Gertatu izan da, eta hori, gurea bezalako, udalerri batentzako, ditugun mugekin baliabideak orekatu behar ditugu, eta prozesu batean gaude, baliabideak orekatzeko, baina hori ez da turismo bulegoarekiko, orokorrean, porque egiten badugu, gu joan gara irakurketa, egin dugu bilbide oso bat, orokortasunean, bai, ordenantzak gaukotzarekin, tasak, udal lokalak, hori da, bide baten baitan, udal baliabideak, eta orain gaur onartu ditugu hainbat gaiekin, dago lotuta ere baliabideak nola gestionatu ahal ditugu modu eraginkor batean, eta baita dimentsionatuta udal honek dituen gaitasunetara. Eskerrik asko. Eta kasu honetan turismo hartuko gara nahi, horren inguruko informazio batzuk bai eskatuko ditugu. Pausu hau esketunean, lehenengo pausua, ez da bitxi eta ez da horrela batean izikutuko hain erraz.
horrelako mugimenduak oso handiak izan dira eta eritzekietan eta turistikoak direzenak. Turismoa existitzen da. Turismoa ez lantzea, ez du horren natura kentzen. Beraz, eta horreri ez begiratzea, eta horreri ez egitea, azkenean bai, etorkizunean, eta pasalemen posizionen egun horretan gu ginen, ez gara, horregongo, gutako ginen, behintzen igual dualetzen, horrela baita. Eta horrela, historiak demostratu du turismoan, historiak gaur egun ere jasotzen dugun kanteak, bai, existitzen dira. Turismoa eta bestelako sektoreak bai, industriak bai, kalteak sortzen ditu. Teknologiak bai, kalteak sortzen ditu. Supermerkatuak bai, hainbeste sektore kalteak sortzen dituzten. Eta horrek ez du esan nahi supermerkatuak izten ditugun, industriak izten ditugun. Eta horrek abitzeko hainbeste zerbitzu etenek egiten ditugun. Beraz, gobernu taldeak adierazi du, dirudi guk ulertu du adierazi duzuela. Zuen apustua ez dela hainbeste turismo eredu bat, baizik eta tokiko garapen. Horra formatu zuen gidoan. Eta parteka, dezakegu, begira zabal bat behar duela, aldaean, eta garitza, kultura, dana nartuta dago mugikortasuna, auzotarrak, bisitariak, noski. Hori ez dugu bat ere, baina industrian beren beste sektore dago eztuta, mugikortasunen bai. Bestetan da ondo dago zordurak, eta horrek ez du bere ardurak egiten. Gaur gaurkoz, ez dugu ere industriatzek ezagutzen, eta horra gure galeran. Pentziako turismo eredua, edo turismoa bentu ez nahi dugun hori, baina turismoa da. Zer turismoa guztiok egiten dugu azkenean. Kanpora goazenean, 24 ordu eta ostatu bat hartzen dugunean gure etxetik kanpo, turistak gara. Deitu beste modu batera, ez ikarlantak. Berdin du, turismoa existitzen da bentzean, eta existituko da. Betianik existitu da, azkenengo urteetan existitu da, eta hori gortzaraiko. Eta kanteak sortzake, bai. Eta sortzen ditu, bai. Hainbeste sektoreok zara, bai. Orduan, baina ez duguna ezagutzen da Plentziako turismo funtzioa, Plentziako estrategia eta eredua zer honakoa da. Zein da tokiko garapenak kontzeptu diskurtso gisa hori erabiltzea eta estrategia konkreturik ez ikustea. Ikusi ditugun ekintzak, pasadan legatiko ia berberak dira. Eta gero beste kontu bat, dugu, ekarri ditugu hainbeste gainetazkareak. Eta batzuk turismoan ikutua oso, ez hau bakarrik. Beraz, zein da, azaldezakegu bentoak honek zein den zehazki tokiko garapen eredu zer garpen berri egin duen turismo funtzioa kudeatzen duena modu ezberdin batean? Batetik, nik ez dugu inoiz ukatu turismoa ez dela esazitzen. Guztiok nolabait gustatzen zaigu beste leku batzuetara joatea, eta ez gara hipokritak izango zeokorretan joaten gara, eta disfrutatzen dugu beste herrialde batzuetaz, edo gure Euskal Herriaz. Ez dugu zertan kanpora joan behar, batzuetan gertukoa ere, politagoa da. Orduan hori ez dugu ukatzen. Ez dugu ukatzen turismoa egon badagoela, eta eredu bat egon badagoela, eredu nagusi bat, baina horrek ez du esan nahi eredu nagusitik horbatik haratago bestelako politika batzuk egin daitezkeena. Horrek ez du ukatzen. Eta esaten denean tokiko garapenak zer ekarri duen kasu honetan herri honi nik uste dut prozesu batean sartuta gaudela. Eta gero azalduko dut, azkenean esan da turismoa badagoela Plentzian dela 100 urte, zitezki, inkluso askoz lehenagotik, trenaren etorrerarekin, baina azkenengo urteetan adibidez ez da beti egon turismo bulegoa. Azkenengo 20 urteetan egon da, hau da, turismoa bilakera batzuk izan ditu, baliabide batzuk behar izan ditu momentu batzuetan, eta beste momentu batzuetan ez. Eta horretan eta sakonduta, zer tokiko garapenaren inguruan, sakonduta, nik uste dut, gaude prozesu oso batean, ikusten ari gara ere, Pierrekin batera zen olako prozesua eramaten ari dugun, ni azkenean, azkenean, zaratzago, usokide hauekin, astelenean barkatu, neukan bilera, berez, itzordua, neukan itzordu hori, eta zentzen joan, baina gombiatu da duen den Tralades lehendakariak egindako aurkezpen batera. Blue ekonomizare horretan zartu gaituzte. Eta hori oso berri hona da.
Hau da, gaude lan bat egiten horretan sartzeko. Baina, eta horrek, zedak herri honi, datar, adiez, Plentziako itsasestazioa. Eta Plentziako itsasestazioa balorean jartzen dugunean, datoz, mundu mailako hainbat herrialdetako pertsonak bizitan, egonaldiak egitera, eta hori da ere, Plentziarako da bosgorailu bat. Zakarraldo rugby taldeak antolatzen dituenan, estatu mailako herrien arteko lehiaketa, etortzen dira Plentzira, jartzen zaizkie baliabideak, eta hori ere da turismoari eta herri hau promozionatzeko beste modu bat. Ondarea, balorean jartzen denean, izan da hori kostako, kasu honetan, alde historiko bakarra duen, konjunto historiko bakarra duen herrialdea, herria izan da, eta hori balorean jartzen dugunean, eta hori indartzen dugunean ere, noski, egiten duguna batetik da, herritarrek alduntzea, baina nola ez, turismoa egon badagoelako horri ere bidea irekitzen dizkio dugu. Tokiko hemengo komertzioak alde herribera izten dutenean, asteburuetan, eta hori albideatzen denean, bertoko herritarrek zein hostelariek eta komertzioek disfrutatuko dute, baina ere bidea ematen diogu kanpotik datorren pertsona horiei egiten denean zota bat. Gaztetzeak antolatzen duenean gazteguna eta ekartzen dituenean kontzertu batzuk udalak ezin izango zituenak ordaindu, bidea ematen zaio ere jendea kontzertu dutara etortzea. Eta hori guztia indartzen denean eta sare hori guztia onartzen denean turismoari bidea ematen zaio ere. Ze turismoa egon badago zuk esan duzun moduan. Akaso hori da asuntoa da non jartzen dugun begirada, zer indartzen dugu. Indartzen dugu turismoa bera, holan deitu da turismoa, edo indartzen ditugu tokiko politika zehatzak modu integral batean, eta hori indartuta jakin badakigu turismoan eragina izango duela. Baina, zein izan behar da helburua? Ondarean, herriak alduntzea. Playbaketan, herriko jendeak disfrutatzea, eta jakin badakigu horrek baukala nolabaiteko eragina. Orduan, momentuz, gainera uste dugu, badagoela aldaketa bat, paradigma aldaketa bat, eta, paradigma aldaketa horren baitan, turismo bulegoen, kasu honetan turismo bulegoen funtzioak aldatzen ari dira, eta behardintzan ere, nik uste dut, eta hori hainbatetan aipatu dugu, eta uste dugu gauza bat, tokiko garapen agentziak izan barko lukela, bere Euribekosako turismoa modu integralago batean lantzeko eta aukera. Uste dugu. Zelantzen ditu sektore ekonomiko desberdinak. Eta horretarako pausuak ematen jarraituko dugu. Eskerrik asko, ez da nire galdera goberan, ekartzen denei ez duzu aipatu, ez da turismo gure benetan. Ikatzen duen izkera baten argi geratzen da, ez dagoela kriterio oso teknikorik, kasu honetan, eta oso politikorik, hori argi geratzen da, kriterioa oso politikoa dela eta ez teknikoa. Eskerrik asko. Beraz, horrengo puntua, tasa turistikoaren ingurukoa, zer egingo du udaletxeak, zelan egingo du udaletxeak tasa turistikoa, badakigu udaletxeetan implantatzeko prozesuan zabalik egongo dela, eta beraz zein izango da, zein izango da joera bai, baina zelan egingo du prozesu hori Plentziako udaletxeak. Nik erantzungo dut, baina kasu honetan tasa turistikoaren lanketan, hasi berri gara ze orain onartu da. Orduan, pixka bat planteatu ditugu hiru oinarri, eta esango litzateke gure markatu ez. Horrela. Planteatu ditugu hiru oinarri, bat izango litzateke nola kudeatuko dugu, zer erabaki hartuko ditugu hemen tasa turistikoaren inguruan, nola jarriko gara harremanetan tasa turistiko hori ez ordaindu, baina kudeatu beharko duten establezimendu horiekin, hotelekin, etxe turistikoekin eta bat. Eta gero, alde honetan, izango dugu alde batetik ordenantza, harremana hori, diru bilketa hori egin eta guri eman behar dutenekin, eta bestetik gure antolaketa, barne antolaketa hau kudeatzeko, hau Bizkaitik dago oraintxe bertan lantzen, ez da plataforma bat, baina bai, gure sistemaren barruan jartzeko eta haiekin harremanetan jartzeko,
Eta horretan gaude, natzen oraindik oso nahiko hasierako faseak gaude, nahi baduzu honen informazioa aurreratzen dugunean, bidarik dugu. Bidean zehar edo... Ez ez. Beste kontulat, eta, puntu hau askotan irakurri dugu azken hilabetetan, inguruan. Decía un tema que hemos escuchado mucho los últimos meses y que es un tema realmente uno de los que más preocupa, ¿no? A la ciudadanía, es la vivienda, en este caso la vivienda vinculada a la juventud. Y aquí queremos preguntar un poco al gobierno municipal qué balance hace de las medidas que habéis impulsado hasta ahora, qué resultados concretos podéis presentar en ese sentido. Entiendo que a todos nos preocupa que los jóvenes de Plencia sigan sin poder desarrollar su proyecto de vida muchas veces en el municipio y que tengan que marcharse a otros municipios por muchas razones. Incluso pagar la segura para acceder a una vivienda, pues todos ya lo sabemos y no es un problema individual, afecta al futuro social, demográfico, de Plencia y demás. Por eso nos preguntamos cuántas personas jóvenes creéis que se están beneficiando o no de las medidas que habéis puesto en marcha y conocer cuáles han sido, un poco, ver cuál es la transformación que traeríais para el modelo de vivienda que pasados más de 3 años y ya en el último año de gobierno entiendo que algún impacto tendrá. Gu horretan beti izan gara zintzoak, eta inoiz ez dugu kea saldu. Eta esaten dut kea, jakin badakigu zintzuk diren mugak gurea bezalako udalerri txiki batean. Are gehiago, udalerri txiki bat non izan zitekeen etxe bizitza babestuak alokairuan, baina bere garaian erabaki zen etxebizitza horiek privatizatzea. Eta gaur-gaurkoz daukagun alokatutako etxeen parkea, edo udaletxean izan zitezken alokatutako parkea oso murritza da. Batetik, ez daukagu alokairuan parkerik, iaia, eta ditugun apurra alokabiden daude, eta neurri hori ekarri gendun, eta eskerrak, pertsona batzuk oso politzi dauela horretaz disfrutatzen. Besterik ez dugu kea azaldu nahi, ze ezinezkoa egiten zaigu eta ez genuke ezer aurreratuko. Esan bezala, Plentziak gaur-gaurkoz bere agrau subsidiarioak dira 1993koa, APOArekin hasi gara, eta APOA izan behar da etorkizunean lanabes bat. Heltzen gara berandu? Ziurazki, baina APOA ere, hemen erantzunkizunez, jendari esan basaio asko luzatu daitekele. Inguruko herrietara begiratu behar du. Eta zentzu horretan, gurea bezalako udalerri bati ezin zaio eskatu ere aparteko erantzunkizunik. Uste dut, baudela beste estamentu batzuk, non bakoitzak ikus dezan, eta bakoitzak, eta ez du egingo Eusko Jaurlaritzako pleno aretoko eztabaida bat, etxebizitzaren inguruan zen nolako neurrik edo erabakiak hartzen duen bakoitzak, hor dago, eta herritarrek jakin dezatela. Gaur-gaurkoz, nire gaitasuna txikia da, hori bai, gaitasuna txikia izan da, ez du esan nahi, ez garenik mugitu. Ez du esan nahi, ateak ez ditugula jo. Eta ahal izan ditugun ate guztiak jo ditugu. Behin, bat izan gara sailburu ordearekin, etxebizitza sailburu ordearekin, beste baten batu izan gara sail hortako teknikariekin, alegindu gara Plentziak dituen etxe utz, Plentziak jabegoan dituen etxe utzoiek merkatuan sartzen, beste eskari bat egin dugu kasu honetan, gorra izan dagoena, baina gaztei bideratuta, kasu honetan jaso genuen erantzun bat eta erantzun zaie, ditugun aukerak aztertu ditugunak. Hau da, eta gainera hori ere, hartzen baduzue, udal gobernu planaren fiskalizaziorako ateratako aldizkarian, dago QR bat, ematen diren, azaltzen diren, mandako pauso guztiak. Eragina, zoritxarrez txikia izan da, zoritxarrez. Baina, honek ez duzan nahi, ez dugula aurrera jarraituko, eta aleginduko gara, egingo ditugu behar diren saiakera guztiak etxebizitza eskubide bat izateko. Eta APOaren aurkezpenean esan genuen moduan, herri honek behar du
gainera, herri honen ezaugarriak kontutan izan da behar du, etxebizitza parke publiko alokairu handiagotu, eta hori izan behar da estrategia bat. Ez gertatzeko, gertatu zena iraganean. Ziurazki, akaso, parke publiko hori izan da, beste estenatoki batean egongo gine. Eta bat, ez ze garai politikoari buruz, hitz egiten ari natzen. Bai herrenotan, zein, autonomia erkidegoko beste zonalde batzuk. Beste galdera mota ezberdin bat kasu honetan, udatzen hori dagokionez, balekigu edo zezu elak ankerrotari egindako eskaera egon dara, eta urtengoaren egoera orokorraz galdetu nahi dugu pizkat. Azken egunotan ikusi dugu agentaren segurtasuna eta zerbitzuaren gaitasuna, ez dira gai txikiak, segurtasuna ezin dela improvisazio tik kudeatu, plangintza baliabidea da plantilla nahikoa, eta aipatu dugu honen ikutuko gauzak, gaur ikusutako honetan bai. Txanden estaldura, zerbitzu ematen dutenen elkarrizketa behar ditu, izetu bezala ez da. Orduan, horrela bihurtzen dugu. Bai, imazten dugu, hau elkarretza, ulerritu eta jaso duela, zein da alkatearen irizpidea, ze komunikatu zaie udaltzen goei, zer gertatu da honen ostean. Egin genuen lehenengo gauza da, babesa erakutsi udaltzen goi. De hecho, guk egon ginen kontaktuan egun osoan haiek eta zuzenan gainontzeko alderdi politikoi egunean bertan abisatu genizuen eta adierazpen bat ateraren. Bestetik, hori jaso eta hurrengo azkera sindikatuekin bilera bat izan genuen kasu honetan, eta elarekin. Bertan, elari adierazi genion zintzen udalerri honetako egoera. Telak eskatzen zituen kasu honetan turno bakoitzeko bi patrulla. Bi patrulla izatea ezan nahi du lau udaltzen turno bakoitzeko. Turno bakoitzeko lau udaltzaingo. Hasten bazara egiten baduzu konputoa eta aztertzen baduzu lau udaltzaingo zer suposatzen duen udalerri hontarako, da udaltzaingo kasu honetan izango ziren plantilla handitzea 22 udaltzaingoetara bakarrik udan. Eta udalerri honek ditu 26 langile guztira. Hau da, eta lau udaltzaingo egonda ere guk zalantzan jarriko genuke gertatu zen hori aurre egin izatea. Ziurazki hobeto, guri gustatuko litzaizuke izatea langile gehiago, arlo guztietan. Ez dugu inoiz izkutatu, beti defendatu dugu esparru publikoa indartzarena. Orduan adierazi genuen hori. Ezinezkoa dela bi patrulla momentu honetan eta ez daukagu eskumenik hori bermatzeko. Are gehiago, gainera uste dugunean badagoela beste kontu bat, zerbitzua ematen diogu Bizkaia osoari edo Bizkaiko hainbat herriei eta gure gainera erortzea ardura guzti hau iruditzen zaigu lardela. Ere izan dugu, ertzaintza buruekin izan dugu bilera, eta zitze egiteko, baina gai hau ere jorratu izan da. Elak ere ulertu zuen, azaltzen genuena. Beste gauza da, gure afiliatuen aurrean, atera bere izatea komunikatu hau, baina ulertu zuen. Are gehiago, esaten zuen, proposamen zehatz bat egingo zuela, baina ez du gauzatu. Eta hori da realitatea. Eta ez nuke hola entzeingo pleno areto batean, hemen ez dagoen beste batetaz, baina publikoa egin zuten, orduan, eta ezan dut. Gaurkoz, lau patrulla izatea ezinezkoa da. Eta gero, guk, hau, bi patrulla eta gaurkoz, baltzengoak, kasu honetan, edo saka ere indartu daudarako, eta hori egiten da aurre lanketa batekin, landuta udaltzengoarekin, eta adostua gure ditugun baliabideen arabera. De hecho, nik uste dut, hau ez da aldatu azkenengo uda hauetan. Egon dira aldaketa batzuk, igual, hilabete batzuetan usatu gehiago, pertsona batzuk, arratzaldeko txandak, eta bat. Orduan, guzti hori egiten dugu eta lantzen dugu. Eta kasu honetan, nire ustez, eta eztabaida ez da hori, eta uste dut ez duzuela hori galdetu, nire asuntoa ez da hemen kasu honetan, eta dagoen eztabaida, eta nire ustez, no se trata de tener más agentes en la calle. Nire ustez eztabaida ez da hori, ze dagoen arazoa haratago doa.
Estamos preguntando sobre el edificio de la Soca. La verdad es que bueno, se ve que bueno, que el estado actual del edificio, la verdad es que nos preocupa. Bueno, hemos visto que las ventanas están abiertas, la sensación de poca seguridad, de la mala conservación. Entonces, bueno, no sabemos cómo cómo se está tratando el tema del edificio de la Soca, cómo va con las modificaciones que vais a hacer y qué actuaciones estáis tomando para que el edificio por lo menos parezca de hecho un poco mejor. La verdad que de primeras da bastante pena por el edificio. Egun, valorazio bat, nekaso ez du guztiz konpartitzen eta esan beharra dago merkatuko, eta hori zuen, merkatuko eraikina ustu behar izan genuela bere osotasunean, eginda tratamendu bat pertsumaren kontra eta barrutik utzik dago. Orain zer egin dugu, ja obra horiek bukatzeko, ze tartean harrapatu gaitu brigada dago lanean, dago jaiak eta bar, hasieran aurreikuspen zen brigadak egitea, baina denborak eta epeak gaitu, eta eskatu da diru laguntza bat, kasu honetan merkatuak berrizteko, diru laguntza horri bastearen zain egingo gara, merkatuan ere bestelako lanak egiteko. En otros mandatos se ha ido realizando una encuesta ciudadana en el último año, digamos, de mandato. Una encuesta a la ciudadanía un poco sobre bueno, pues la gestión, la intención, ¿no? de voto, etcétera, que puedan tener en un futuro, en las siguientes elecciones y demás. No sé si es algo que tenéis pensado poner en marcha o no. Nik zuzenketa bat egin dugu, porque se ha hablado en plural y se ha hablado de otros mandatos. Vamos a decir que en el anterior mandato solo se ha realizado una encuesta, por lo menos en las últimas legislaturas. Estamos hablando desde 2007 hasta aquí, solo en un mandato se ha hecho eso. Gure asmoa ez da hori egitea, are gehiago, aurreko agintaldian zeratu genituen nola zen galderak, zen nolako norabidea zeukatu, ez daukagu inongo asmorik horretan gastatzeko udal baliabideak. Galdera ez da bakarrik intentzio politikoan arabera, baina baizik eta bai, zer iritzi duen herritarrek gobernu edo kasu honetan udaletxearen kudeaketaz. Hori ez dugun ertekene. Vale. Guk egite ditugu beste neurri batzuk hartzen ditugu hortarako, egoten ditugu ere tresnak fiskalizatzeko, niri gustatu gehiago du gutxiago, adibidez lehen egon gara ospitzaren inguruan berbetan eta ospitzara joaten garenean auzora eta jartzen garenean auzoaren aurrean proiektu aurkeztera hor iritziak jasotzen ditugu, beste neurri batzuk eta beste bide batzuk jasotzen ditugu iritziak jasotzeko, baina iritziak jasotzeko biderik segurazki onena izango da, lau urte bat barru gertatuko den eskundetan. Beraz, ez dugu ilertzen modu berberean zelan prozesu konparagarri garen informazioa, datuak eta konparagarriak esteko prozesu batzuk dagoz. Ezin da batzar batetik mentari bat hartu, beste batetik beste da, hori konparatu, eta horrekin balorazio bat egin eta listo. Kasu horretan, idatzi zengo dugu eskaera bat, horren inguruko zuen balorazio bat. Herritaren iritzietan bazuta dagoen, eskatu dugu, erregistro bitan, eskerrik asko. Beste punto bat, izango da zonaldea rosa, gori zen, eta horrek duen impactua lehentziako, bueno, eremu batzuetan. Ez dakit honen berri, bueno, berrikal aldazu, y aquí la pregunta va planteada un poco en esta zona. En esta zona rosa, como decía, que he plantado el Gorlitz, que si no me equivoco es para personas residentes, y cómo esto está pudiendo afectar a los límites de Valencia con Gorlitz, donde hay aparcamiento, en este caso, con línea rosa, y lo que está complicando a bastantes vecinos de Valencia, pues, a que evidentemente no pueden aparcar en Gorlitz y en Valencia tampoco hay sitio. Es decir, aquí nuestra pregunta no es ¿qué opináis de esto? Es ¿qué coordinación ha habido con Gorlitz antes de poner esto en marcha? Zuk erantzun bat jaso nahi duzu, baina ere egiten dituzu balorazio batzuk ez ditugunak konpartitzen.
Claro, esaten duzu, hitz egin duzu datuaz, estadistikaz, valorazioaz, iritziaz, eta, claro, esaten duzu... Ah, no. Aquí, en este lado, Jorge. Bai, eduntzen ari dela, mila esker. Esaten duzu, jendea ezin izaten ari duela aparkatu. Bueno, gu batetik, beti esan dugu, gure neurria erantzuten dio behar bati, baina datuak argiak dira, 700 plaza ditugu eta 3000 kotxe erroldatu, orduan ja zenbakiak berez ez dituzten duten printzipioz, eta behar horretatik gukatu genuen neurri hau. Gu Gorlizekin nola ez, hitz egiten dugu, eta Gorlizekin hitz egin gendun. Are gehiago, gure neurria jarri aurretik, eta eurek gure neurria jarri duten bitartean, izan ziguten, bonoak kenduko zituztela, eta koordinatu ginen. Nola ez ginen koordinatuko Gorlizekin, eurak egin zuten euren lizitazioaren baitan sartu zituzten gure parkimetroak sartu zuten euren lizitazioaren baitan. Eta hori, onartu zen plenoan. Hau da, horrezenkin koordinazioa bat dago. Eta horretan gaude. Mentuz, plentziko jendea, Gorlizen lehen, aparkatzen bazuen, akaso zan, erostin zuelako bono bat. Baina Gorlizek eskintzen duelako aukera hori. Lehen bi bono, orain bono bat. Oraindik bono hori erosteko aukera duten. Nire iritzia bonoen inguruan beste bat da, baina esan duan moduan. Zenbakiak oso gordinak dira, lentzearekiko. 700 kotxe erroldatu. 700 plaza eta 3000 kotxe erroldatuta. Quisiera preguntar sobre el adoquinado del casco viejo. Una de las características del casco viejo es el adoquinado. Y sí que últimamente lo que estamos viendo es que se está pasando otra vez a hacer reparaciones con cemento. Quisiéramos saber cuáles son las razones de que no se vuelven a reparar con adoquinado. A ver si esto no existe, no hay reposición de los materiales porque no se encuentran o cuál será la razón. Porque sí que es cierto que estamos viendo ya en varios trozos que pide de adoquinado al cemento. Nik horre asapen bat ematea gustatuko litzaidake. Kasu honetan dakizuenez, enplegu plan bat egon da, gaur bihar bukatzen dute. Kasu honetan enplegu plan honek, eta enplegu plan honen baitan hainbat lan burutu dira. Besteak beste, adokinatu aldatzea, ahal izan den enean. Egia da, hasi zirela Portaletatik eta gero Liz plazatik, gero jaitsi ziren Goien kalera, eta Goien kalera jaitsi zirenean, eta fijatzen bazarete, adokinatua Goien kalen ez dago karearria da, eta hau kotxearen higadurarekin, eta nola kalearen hasieran batez ere, nola ez daukanez haien artean, harrien artean ez dagoenez area, hau azkenean egiten da masa bat, eta altzartzen denean, harri guzti hau apurtzen zen. Orduan, eurak, enplegu plan hortako pertsonak, hasi ziren hola konpontzen, orduan, bota zutuzten, hormigoi zati batzuk, kasu honetan, asfaltu muguko bat, bota zuten kalearen hasieran. Eta zan genien, gelditu, mesedez, aldezarrean gaude, eurak izan ziguten zukatela arazoak, herri hori topatzeko, eta esan dezakegu gobernu taldeak arduratu zela, bulego teknikoarekin batera, topatzeaz harri hau. Orduan, harri hori topatu dugunean, kalearen bi herena egin dira harriarekin, adokinatuarekin. Zer egin dugu, momentuz honetzi dugu momentuz, eta harriak hor daude. De hecho, hor azpian daude brigarenean, atzeko aldean ikusi dituzu harriak. Momentuz batzi dugu, zeustu horrek izango duen bizitza txikia izango dela, brigada tarte bat duenean, eta ja, desgaste apurtuak dagoenean, aprobetsatzea herri horiek eta jartzea beharren tokian, ze konpartitzen dugu alde historikoa babestu behar dela, ondarea babestu behar dela, eta bat. Quisiera preguntar sobre el punto Morea. Evidentemente, no tenemos duda de que existirá un punto Morea para pistas. Nosotros tenemos claro todo lo que compartimos. Lo que pasa es que tenemos una preocupación. Nos acordamos que el año pasado hubo una resolución
no sé si llama la agresión, ¿no? Sí que por encima de ellas les como no sé cómo la palabra, como les entregan, o sea, y entonces si quisiera que bueno, a ver si habéis uno sobre ello y si vais a tomar alguna medida de cómo se puede hacer para que no les vuelva a ocurrir a la misma situación, que la verdad es que no, para ellos desde luego no fue para nada, ¿verdad? Entonces, bueno, un poco sí que rogaría en este caso que se tome en cuenta lo que ocurrió el año pasado e intentar por todos los medios que no vuelva a ocurrir. Es verdad que se nos escapa un poco, quiero decir, que pasen estas cosas, porque incluso en la misma contratación hay personal de seguridad, pero bueno, es para el acompañamiento realmente. Entonces es verdad que se nos escapa un poco y me parece un poco, no lo sé, difícil o si tenéis alguna propuesta en este sentido de cómo se puede hacer, porque me parece un poco difícil de gestionar que no pasen estas cosas cuando vemos que pasan. Quiero decir, a las personas que están en la chosna incluso también muchas veces. Entonces, este tipo de agresiones que se dan pues, normalmente sobre unas personas, desde unas personas pues, contrarias a toda la libertad y demás. Entonces, no sé si tienes alguna propuesta de cómo podemos hacerlo. Ni gauza, bai komentatzea, hori, aurreko gunean, izan dut zaitako koordinazio horretan, pasatu zitzaien, ja, bizua, hau egongo da, ezak zer, hemen egongo da, jakinaren gainean egoteko, eta informazio guzti hori transmititu da. Además, dira herrian bai, bai polizial antzarekin harremanetan eta akordioetara jarri daitezke horrelako puntuak babesteko. Horretarako hori bada proposamen bat. Dezakezuen, botatzen duzuguna eta hori da, bitartez, erortantzarekin egin, edo bestela, polizia lokaleko pertsonaren bat gehitu edo adjudikatu horretarako, ez momentu guztietan, baizik eta prozesu baten, ordutegi batzuekaz, hori babesteko. Zan bezala, ja, aurrekoan, izan genuen koordinazio bilera, horren berri emon genien, eta honetaz hitz egin gendu. Beraz, ez da zer da, pasan tangoa, gertu berri. Ez? Es que polizia, pasaren egunean ondartzan, poliziari areagoa zioten, egon ziren hor, osak ez. Poliziari, ezik eta... Bai, ulertzen dudala, baina batzutan ere poliziak egotea zuela babesten eta polizia tratakit, Beste galdera bat badugu, eta lehenan ikertu azute bihondon, agertako pinta zuen inguruan, dakitaren berri duzuen, ikusten dugu ez. Ez dakit hau bai ez datu duen, edo ez dakit hau pertsioik ez deitu duen udaletzak kontrako. Hori da, nimo erantzun zuzenean, eta igual horrengo galdera erantzun dut. Eta gogutan igual ordenantza bat, iritartasun ordenantza bat, ordenantza horren baitan muralak egitea baimentzen da, eta dagokion eskaria eginda, hau baimendu da. Eta, kasunetan, gure landerak eskatatzen dira, eta ikusten dugun oso politikoak edo semi-politikoak egon daitezkela kasu honetan, zelan kudeatzen dugu hau, udal batzan, non, esparru politiko eta ideologia politiko ezberdinak dagoz, eta azkenean hau ez da ehatzen dut modelatzea, baizik eta berentzea egin. Kasu honetan, eta erditu egin bilduk, eta udalak egiteko baimena ez dugu eskatu behatzen bilduk. Kasu honetan gure egin duguna da, ordenantza bera bete, edo zein eskatzen duelarik, ordenantza horien baitan irizpideak betetzen baditu, baimena moten zaio. Hau da, ordenantza bera aldatzeko proposamenik balego, entzuteko prest gaude. Udal gobernuak baloratzen du pinta horrek balore politikoak islatzen dituela, edo ez? Bizitza honetan dana islatzen dute balore politikoak, dago ez ere ez duen islatzen balore politikoak. Beraz, nuestro robo es bastante sencillo. Es, por favor, más allá de aplicar la normativa, estaría bien, creo que sería bastante apropiado que aquellos valores que van a estar durante el municipio para todas las personas de Plentzia lo consideremos con esa perspectiva. Y por tanto, cuando tengamos tipo de dudas, tengamos dudas entre diferentes partidos, como estamos mostrando nosotros, se nos tenga en cuenta antes de autorizar este tipo de cuestiones. Bueno,
barkatu da teknikismo bat, ordenantzak ez du jasotzen da, eta artizurik. Orduan, igual egin behar duzuena da, ordenantza repasatu, eta non zartu nahi duzuen beto hori, ez dakizin idazkiari, ez dakit ze forma hartzen duen ez dakizeri, eta ordenantza hauko duzen horretan. Ez eskatu guri egiteko eta guk beto bat egiteko, egin proposanez. Ez da bakarrik egiteko lana, diatza, odalko gartuari. Baizik eta zuek ere forma ematea honi guztiari, parte hartuz maietan, parte hartuz ordenantzak aberaztuz, parte hartuz. Uste dut horretan dagoela espiritu mismo bat. Eta da, bai, apuntatzen ditugu gauza pila bai idatziz erantzun. Baina askotan erantzun asko baitan dago. Egizue egin behar den lan politiko hori egin ezin. Vale, eta egintzako, baina bai hartu bat, zuek hartu bat zuek, eta nahi galdera edo proposan egiten du, eta zuek exekutatzeko kapazitatea duzuek. Beraz, kasu honetan, imaginetan dut, eta bizkat suburrak zana, eta bizkat ez noble, bizkat kontenido hau gaineratzeko era noble batean, pintada horrek eskuin estremakoak izango balio. Ziurazki, ez da bai da gaur, den honetan, ez genuekin, noski ez da. Mural horrek, ez da pintada bat, da mural horrek ordenantza baten baitan sartuko balitz, egingo genukena izan beharko ditzateke, bainera ematea, sentitzen dut bilo, eta horren bukatzi izango ditzateke ordenantza eratzen. Uste dut, bokabida horren. Sentitzetan, agian abizatzen ari zara, mural eskatzaileek, sartuko dituztua gure herrietan ezakizin mezu, ezakinak denondik zoaz, baina esaten dut, gertatuko balitzi guke, beteko genuke ordenantza, eta horrengo urratzi izango ditzateke ordenantza aldatzen. Baina beto hori izartu nahi baduzuzuk, zero momentutik mesedez datu ordenantza. Erantzunak guri ez baita zazagoz botatzen, baina herriari, guk ekartzen dugu herriak edo herriko parte bat egin da, beraz, guri erantzun, gero karen bai, hori izan. Vale. Mila esker, besterik? Bueno, es algo muy delante de la desmarcha, ¿vale? Entonces, esta pregunta es a ver si la actividad se hizo con medidas de seguridad, según plan de seguridad, y si se completó el plan de seguridad durante el evento. Edozein ekimen, udaletxonetan egiten den edozein ekimen bezala, erregistroaz ikusi alduzue, zenolako baimenak eta segurtasun planak aurkeztu behar badute, hori erregistroaz ikusi alduzue, segurtasun planak aurkeztu dituzte, ez bat itsasokoak eta agozkion aseguruak, eta orderatu da. Eta eskartzea antolakuntzari, igual, zurazki zaitatik aratago da, egiten den ekimenik jendetzuena herri honetan, eta ekimenik jendetzuena izateko herri honetan, abiez, eurak hartzen dute ardura, abiez, garbitzeko eta laguntzeko garbiketa zerbitzuan, jakinda, guk ditugun baliabideak mugatuak direla. Pues hubo un sucedido, por una palabra bonita, cuando fueron las barcas a la playa con las bengalas, hubo una bengala que fue lanzada a la playa. Lo bueno fue que cayó la parte donde estaba, como la marea estaba alta, cayó en arena seca, en arena mojada. Pero al agua, a menos de 1 metro, había más o menos algo un niño. Por eso es el tema de la pregunta de seguridad. Porque creo que, no sé, está bien que se celebre y por lo que quieran, pero el tema de la seguridad me parece un tema serio. Creo que no queda ni bonito ni limpio, y luego encima, más por encima, se tira esa bengala a la arena. Un poco para que se tenga un poco en cuenta a la próxima vez. Kompartitzen dugu bengalaren ardura, gehiago, hau erreniken galdera hortik zijoala, baina hau kasunetan gero luzatu zitzaien antolakuntzakoi, eta hau ez den izan antolakuntzatik egindako zer, bezik eta horretan eta ekimen masibo baten baitan pertsona batek egindako zer, eta hau jarriko dugu mahai gainean ere antolakuntzarekin, hau urren urtera begira kontutan izan duzaten eta eman desatela behar diren ogarrak bertan ekimenean parte hartzen duten
kide guztirik. Benetan, egiten den lana eta nola dagoen antolatuta, olako ekimen masibo bat gure herrian izateko, txalutzekoa da. Eta bai, bat gatoz, olako behin balak arriskutsuak direla, eta horretak arren guztiarek. Beste alde bat badugu, kasuetan, Bilduk Espainiako gobernuarekin konprometitu zuen aurrekontu batean inguruan. Es un compromiso que adquirió Bildu. En este caso consiguió parece incluir una partida de 2 millones en los presupuestos generales del Estado del Gobierno de España para financiar un proyecto constructivo de rehabilitación del paseo de la margen de tecnología de defensa entre el puente de la estación y el puerto, o al menos unos 200 metros, finalmente unos metros X de esto mismo. Ese origen pues, bueno, fue comunicado públicamente, incluso a medios de comunicación amplios, en el caso de Euskal Herria. Agradezco ciertas enmiendas negociadas por vuestro grupo político en Madrid y nos gustaría saber, después de ya casi 3 años, qué ha sucedido con eso. ¿La pregunta es para Bildu o para...? Bueno, el que ejecute esto, yo entiendo, que es el ayuntamiento. Por lo tanto, el ayuntamiento está ejecutando esto que H se comprometió, o bueno. Vale, hortik bai erantzungo dizut. Vale, guke heldu ginenetik kasu honetan heldu ginenetik honetara, izan genuen Kostasekin bilera bat, gonbidatu bat zineten egon, eta Kostasekin beste bilera batzuk izan ditugu, gonbidatu bat eta zaetenak egon, eta gai hau porratu izan dugu, egia da. Eta ulertzen dut, agenda kontuak, baina ere ez du oso erantzunik, ez etzik gonbidapen hauetara. Eta nik hemen izango dut, gu izan dugu publikoki, Madriletik ez daude betetzen hartutako konpromisoak, uztailean 2024 martxoan zeukaten ja proiektua idatzita, onarpena emon bat zen, eta izan genuen Kostasekin izan genuen azkenengo bilera izan zela maiatzean edo apirilean izan zeguten ez zela gauzatuko. Baina zegoen, proiektua onartza zegoen, are gehiago. Partida horietatik kanpo, gobernuak beste partida bat bideratu zuen obra horiek egiteko. Gu beti esaten dugu, dependentziaren presioa gogor pairatzen dugu, horregatik hemen onartu zen, herri honetan onartu zen, mozio bat aldarrikatzen genuen hori, zalaparta ugari sortu zuena, hau da, dependentziaren presioak Madrilekiko hori dakar, prioritarrez, ez gara joan bar gara batzutan Madrilera, kontuak eskatzera jakin dugunean Madrilek ez duen inoiz betetzen. Ezin da fio Madrilez, igual akaso inozuak izan ginen. Baina, Madrile gaurkoz esan digu ez duela gauzatuko. Y es que una pregunta fácil. ¿Qué va a pasar con la terraza del Uriola, que es el tema del verano? Vale, barkatu, egin egu zuzenketa bat. Lehen izan dut ezin dutela egon Kostaseko bigarren bilera horretan, baina iban egon zen. Eta orduan, gauzak ez direnan ondo esaten ere izan behar da. Orduan, zentzu horretan zuzendu nire hitzak eta bat, beste azkenengo galdera uni dagokionez, Bilako terrazak beste terraza batzuk bezala jarraitzen ari du bere prozesua, hori erretiratzeko kasu honetan bidaren zitzaion agindua, alegazio batzuk aurkeztu ditu, eta alegazio horiei erantzun bat zaila. Orduan hor, ugaltenitariak eta kasu honetan eta bulego eta zerbitzu juridikoak batzi behar dute. Nahiago nuke hori eurak ebastea eta ikustea. Betetzen duen edo ez. Betetzen badu, terraza jarri barko du, jarri barkoen tokia. Ez badu betetzen, terrazatu dugu. Eta hori, esan dugu publikoki, ze hainbat herritarrek helarazi ziguten sinadura batzuk. Eta epeekin, kasu honetan ere, gu bagoaz, pausuz. Pero gertatzen da, batzutan igual gertatzen da, udal honek ditu baleabideak. Gaur asko hitz egin udal honek dituen baleabideaz, eta akaso, gauza bat ez dago bakarrik Uriolarena, daude hainbat kontu, gaur agertu direnak, orduan batzukan, agertzen dira beste txanpioi batzuk, eta horiek zuzendu behar ditugu, baina asmoa da, hau ere, ebastea.
Bai. Bueno, como que ser. A ver, solamente un par de cosas. La primera es Urba. Urba. Ah, Bueno, sí, una canción. Sí. sí. En el barrio de Susquita últimamente se está teniendo problemas de cuenta con vehículos que se están dejando abandonados. Tenemos un caso muy sangrante de un camión de parte del día, obliga a desviarse, y cuando se ha requerido a la policía municipal para que asista al barrio para la incorporación del titular, mientras que corresponde a su identificación, se nos ha trasladado desde su oficial jefe de la policía municipal, que de acuerdo con el artículo 7 de la ley de tráfico, que no asisten al barrio de Susquita, lo que aparecen los viales de titularidad. Entonces, bueno, lo que queríamos era puntualizar esto. El artículo 7 de la ley de tráfico se refiere a la ordenación del tráfico, no al uso y seguridad de las vías públicas, porque eso se recoge en el artículo 2 de la ley de tráfico, que recoge literalmente la ordenanza municipal reguladora del tráfico, usos y seguridad en las vías públicas del municipio de Valencia, donde dice que el ámbito de aplicación de esta ordenanza es a las carreteras convencionales, vías rápidas, zonas de parada o estacionamiento de cualquier clase de vehículos, plazas, calles, vías urbanas de acceso a las playas, caminos de dominio público y en general a todas las vías de uso común, públicas o privadas. ¿Qué quiere decir esto? Que la norma no se refiere en cuanto a quién es el titular del terreno por el que transcurre el vial, sino que ese vial sea de uso público. Los viales de Susquita están abiertos al público. Los viales de Susquita están abiertos al público, entre el autobús escolar, entre la basura, el reciclaje, entre las ambulancias, entre los bomberos, entre el uso taxi, es decir, está abierto al tráfico. Esto es lo que significa. Y entonces, es más, está abierto porque la propia norma, estoy leyendo la norma del ayuntamiento, ¿no? Que dice que desde el punto 2.7, efectos de las normas, los titulares de vías, terrenos privados no abiertos al uso público, que no es el caso, porque nosotros lo tenemos abierto al uso público. Entonces, ¿por dónde entra el autobús escolar? Si no está abierto al uso público. Y el autobús escolar es un uso público. Entonces, podrá regular dentro de sus respectivas vías o recintos la circulación exclusiva de los propios titulares o sus clientes cuando constituyen una colectividad indeterminada de personas, y siempre que lo hagan de manera que no disminuyan las normas. Este sí que se refiere al tema de lo que es la ordenación del tráfico, pero en cuanto al uso, el acudir a la policía municipal tiene que acudir más en ese requerido. Esto es como si en un portal de un edificio privado hay un problema entre dos vecinos y para la policía, le llaman a la policía municipal y dicen que no van a asistir porque ese edificio es privado, que no es un edificio público. Entonces, por favor, que se cumpla la norma, que se considere lo que es que los viales del barrio de Susquita son de uso público, y entonces, cuando sea requerida la policía municipal porque hay un problema, por favor, asistan auxiliares. Ni batetik hor zuhurtzi asko kokatuko. Batetik. Uste dut, aztertuko dugu juridikoki, zidaztu batzuk daude, hori esaten direnak, eta aztertuko dugu juridikoki. Porque idazkale berdinak daude, eta goazen aztertzera juridikoki. Gero, uste dut daudela kontu ezberdinak, eta batetik, eta esan dezakegu, imagina, eta jarriko ditut adibide konkretu zehatzak. Irekia egoteak, ez duzan nahi horrek erabilera publiko bat duenik. Juridikoki. Eta izango naiz ertzia, hau da, jarriko dut, bodegoia, dagoen tokian, ezkaiera horiek, irekiak egon dira, urtez. Jendea pasatzen zen hortik. Erabilera publikoak egiten. Eremu hori, pribatua eta erabilera pribatukoa zen. Horrek ez du esan nahi, bertoko herritarrek edo bertoko jabek uzten zieten jendeari, utzi digute guzti hori hortik pasatzen.
Katxamina auzoan, antzeko gauza bat gertatzen da. Auzoa bera, irekia dago. Pribatua da. Jendea pasatzen da hortik, esan dezakegu horregatik erabilera publikoa duenik. Karo, termino juridikoetan, beste ondorio batzuk izan dezake. Termino kolokialean, bai, esan dezakegu erabilera publikoa dago, jendea pasatzen delako eta bai. Orduan, pasen aztertzera juridikoki. Gero, delituen arabera, ez da berdina egotea abandonatuta kotxe bat, eta ez da berdina edo egotea incluso vertedero ilegal bat, edo norbait jipoitzea beste pertsona bat. Esku hartzeak desberdinak dira, eta denen hau jartzen terminoetan, esku hartzeak desberdinak dira. Udaltzaingoak egiten dituen esku hartzeak. Are gehiago, hemen eskatu zitzaion udaltzaingoari, eskatu zitzaion kasu honetan erretiratzea kotxe batzuk buruarekin, guk ez daukagu buruarik. Baina, udaltzaingoak eman du erantzun bat. Egia da, jaso dira kontrako idazki batzuk. Aztertuko ditu juridikoki, hitza hartzen dugu aztertzeko juridikoki, eta horren arabera, ere, udaltzaingoak irizpideak argi izateko. Baina kontuz ere, semantikaren kontu horiekin, nire ustez, diferentziak daude. Eta, jakin badakigu, guztiok plenoareko honetan badakigu, batak zein besteak izan ditu ondorio batzuk edo. Está ahí para analizarlo jurídicamente, pero está claro que es una cuestión retórica que dice que en sitios públicos de uso público que son privados, como puede ser la OPEA, eso es un sitio evidentemente de titularidad pública, porque sus bienes son privados, perdón, y de uso público, luego allí no, si alguien aparte de bienes varios y se requiere la presencia de la autoridad municipal avanzando a poner una sanción, por supuesto que va a haber y nadie está perdiendo, desde luego que no van a acudir porque esa calle es de titularidad privada. Pero que hay un concepto muy distinto, muy importante y muy de base, que nada tiene que ver con el que una cosa es la titularidad de los empleados y otra cosa es el uso que se da de lo que has comentado, el estudio jurídico y lo que sea los solicitados. Bai, aztertuko dugu, seguretzako oinarrian, eta da, erabilera, nahiz eta jendea pasatu hortik, pasatu alizatea aldenean, edo usten denean, porque hori Holanda, usten denean, hori erabilera pribatukoa dela esango genuke. Holan ez bada, pues, baina hori aztertuko du, osea, Esa es una, y ya la siguiente discusión es sobre la carretera de los supervivientes. La carretera de los primeras están en las condiciones, los tareas, va a llegar el otoño, está creciendo la venta del mejor impresionante, los baches están muy más grandes, entonces la situación en la que se encuentra este día, que ya saben un poco de la situación que estamos decir que todavía está por resolverse, pero el no tener asignado un titular deja la comunidad que es la que comunidad a todos los usuarios en perfecta indefensión porque no se establece quién es el titular de la misma para cada uno. Entonces la petición que os hacemos por favor es que handéis una orden de ejecución a aquellos a quien entendáis vosotros que le corresponde la titularidad del bien para que la corrija. Porque al final una carretera y la otra se nos va a poner un otoño e invierno bastante. Pues, ¿quién cree que es el titular de ese vial? Por favor, mandad una orden de ejecución para que arregle la carretera. bai, eta hola egingo dugu, osea, hola ere, bulego tekniko bat bere balorazioa egin behar du, eta hola badagokio, baina hola egingo dugu, gainera orain lan karga handia dago, etxeko lan asko atera dira hemendik, baina asmoa da, bakarrik zuaitze, ez bakarrik errepidarekin, zuaitzekin desberdina da, hori desberdintasunak egon daitezke, nori bihali da zaizkion gauzak, eta nori eskatu, hori egingo du. Jakinda ere, bidaltzea horrelako kontu bat, baduela bere epeak eta burokrazia, besterik balego,
Gaur ja aspaldin ez geneukala holako pleno bat, iaia 3 ordukoa. Mi asker etorri zareten noi eta hau Pero